Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Momentuz, 3 gaude mailaren bueltan, baina laister gehiago izango gara. Markel Perez etorriko da eta perkusionista gaztearekin bere ibilbidea zariko gara. Eta euskarazko kultura digitalaren xare jardunaldiez hitz egiteko Igone Mari Ezkurrena, Maider Likona eta Aitziber Mendiluze ere etorriko dira. Eta Pablo Zurutuzaren lehen aldiz berriro sekzioaren bigarren atala entzuteko aukera izango dugu. Denean estutzen den ondartza horren moduan ta hitzaien beste aldean sumatu baino egiten zenuen horbait. Eta nola lehen aldiz berriro entzungo dugun, lehen aldi buruzko elkarrezketa bat aitzakia ona izan daiteke lehen aldi bat aipatzeko. Gaurko egunez 1882an Emile Renaud asmatzaile frantziarrak pantomima argitxoak aurkeztu zituen Parisen. Pantomima argitxoak antzerki optiko sistema bat ziren, hau da, historiako lehen marrazki bizidunak izan ziren. Egun hartan 3 aurkeztu zituen: Pau, Pierrot, Clownet Sexien eta Un Bon Vogue. Bere pantomima edo antzerki optikoa arrakastatsua izan zen eta egunero 2 emanaldi egiten ziren antzerkian Lumière ganaien zinematografoa agertu arte. Baina Lumière ganaien asmakizuna iritsi zenean Reinauden ekarpena ahaztuta geratu zen eta sortzaileak bere obra gehienak suntsitzea erabaki zuen. Gaur egun Reinaudek bere bizitzan egin zituen pantomima argitxoetako 2 baino ez dira kontserbatzen. Lehenengoa, 1882an sortutako Pop Pierrot, eta bigarrena Autor d'un Cabin 3 urte geroago estreinatu zena, biak ala biak bere egilearen musika eta efektu bereziekin. Vers lequel faut-il partir? J'ai déjà entendu dire là-haut vers le nord. Il paraît qu'on rêve encore quand on reste enfant dans l'âge. Un jour on part pour Amsterdam pour le marché aux fleurs. Horregatik, 2003az geroztik, animaziozko filmen nazioarteko elkartearen edo ASIFaren ekimenez, urriaren 28an, animazioaren munduko eguna ospatzen da. Urtero, ASIFak animatzaile ospetsu bati eskaintzen dio animazioaren nazioarteko egunaren kartela sortzeko. Aurtengoa, Lucia Merzailakek sortu du. Lucia Merziak Zagreben jaio zen, Kroazian, eta egun Tallinen Estonian bizi da. Ilustrazioak egiten ditu, baina baita animaziozko filmak ere. Pasaden urtean, Eva zuzendu zuen, Oscar sarietarako izendapena lortu zuena animaziozko sailean. Sinopsia ederra da, egun tristea da Ebaren bizitzan, euria ari du senarraren hiletan. Okil batek mezukode bat uzten du hilkutxan. Negar asko dago, ardo gehiegi eta amets pare bat utxuneak betetzen dituztenak. Zure antzera Aizue lehen aldiekin jarraitzeko, egun aproposa izan daiteke kirol berri bat probatzeko. Ni adibidez naiz sekula judoan aritu eta egutegiak dio gaur judoaren nazioarteko eguna dela. Egun honen helburu nagusia mundu osoko judokak senidetzea da. Diziplina hau eta honen oinarrian dauden baloreak ezagutarazteaz gain, berau ikasi nahi duten edo besterik gabe, arte martzial
martzialei buruzko jakin mina duten pertsona guztiak elkartzeko. Jigoro Kano arte martzial honen sortzailearen urtebetetze eguna delako aukeratu zuten egun hau. 1882an Kanok Kodokan edo bizitzaren ikasketarako eskola sortu zuen eta judoa erakusten hasi zen. Eta pixkanaka Kanok lortu zuen judoa arrakastaz sartzea Japoniar hezkuntza sisteman, armadan eta baita Japoniar polizian ere. Aizu begira Euskal Herrian ere baditugu judokak. Kenji Uematsu Treviño gaurko egunez jaio zen Portugaleten 1978an. 2004an adibidez Europako txapelketan urrezko domina lortu zuen 73 kilo zazpiko kategorian. Eta gero ere hainbat txapelketetan parte hartutakoa da. Encaixar só grita, o outro evita para desconversar. São precisos dois para estragar tudo, e são precisos dois para acabar. São precisos dois para lutar juntos. Judoaren nazioarteko egunak urtero hitz bat aukeratzen du lelo bezala, eta aurtengoa bakea da. Baina historikoki ez dakit urriaren 28 oso baketsua izan den. Pentsa, 1903ko urriaren 28an gerra egoera deklaratu zuten Bizkaian. Meatzarien greba gero eta istilutsuagoa bilakatzen ari zen, eta egun horretan langileek Bilbo hartu eta sekulako kaosa eragin zuten. Enfrentamentu armatuak ere izan ziren, hildako eta zaurituekin. 3 egunera urriaren 31an langileen garaipena iragarri zen eta urtarriak batetik aurrera egikarituko zizkieten bere eskaerak, soldata astero kobratzea eta erosketak nahi zuten lekuan egin ahal izatea. Kolpez kolperik egina, barren eroen mina. Kolperik taupada, gure amorruaren islada, betetzeko bako jara, urdina taratatara, hau da gure balada. Giro horretan, 1921ko urriaren 28an, Argentinako Patagonian langileek greba abiatu eta armak hartu zituzten. Lan baldintzen okertzearen eta langile mugimenduaren aurkako errepresioaren kontra abiatu zuten matxina da. Barela gobernadorearen aginduz ordea, militarrek gogor zapaldu zuten ekimena eta 1500 langiletik gora hil zituzten. Gerora, Patagonia errebeldea, Patagonia tragikoa izenez ere ezagutzen dira gertakari horiek. Etzen gaurko eguneko gertakari horietan amaitu gatazka. Argentinako Patagoniako Santa Cruz lurralde nazionalean 1920 eta 1922 bitartean bertako liderrak eta korronte anarko-sindikalistako militante gidatutako greban zeuden landa langileen borroken eta gatazka armatuaren garaia izan zen. Mundo desconocido, te volviste a dormir, yo acariciaba tu pelo, despertamos confusos más allá del silencio, en un sueño de óxido y faros perdidos, como lobos marinos entre la corriente, caímos al límite de un desierto baldío, caminamos glaciares sobre ríos eternos y trazamos los planes hacia el infinito. Baina gaurko egunez egindako beste gertakari bat ere aipatu behar dugu. 1985ko urriaren 28an hitz egin jaialdi erraldoio ospatzu zen oihartzunen. 30 urte dira jada, Galindo Intxorrondoko Guardia Zibilaren buruak negu gorriaki esan ozenki zigiluari eta Jon Maia eta Angel Kataraini jarritako salaketari erantzun eta adierazpen askatasuna aldarrikatu zuten milaka lagunek. Bertan Unai Iturriaga, Igor Elortze, Estitxu Arozena, Andoni Egaña eta Jon Maiaren bertso saioaren ondoren Anje Dualde eta Mikel Marquezek kanta bana taularatu zuten. Horren ostean, esan ozenkiko talden kontzertuak hasi ziren. BAP, Nazion Reixa, Xavier Montoya, Deabroak Teilatuetan, Anestesia, Kaspat, Baldin Bada, Amasei, Zutagar, Dut, EH Sukarra, Linton Town, Etxaiak eta Banda Basoti. Amaieran, negu gorriaken kontzertuarekin lehertu zen karpa. Ikusita neukan, amodio eta gorrotoa, askoskoetan, tatuaturik, baina ukabilka, ibiltzeko, atzak jantzi behar dituzu, eta pasutan, amodioarekin, bestetan aldiz gorrotoarekin, eta
Zapazuten amodioarekin, bestetan aldiz gorrotoarekin, horrelakoa da. Horrelakoa da bizitza entzuleok eta gu doinu hauekin, bagoaz, aurrera ezinbestean. Esan bezala, xere jardunaldia hitz egiteko, Igone Mari Ezkurrena, Maider Likona eta Itziber Mendiluz etorriko dira. Markel Perez perkusionistarekin bere ibilbidea zariko gara. Eta lehen aldiz berriro podcasteko bigarren atala entzungo dugu. Az gaitezen jarri kafe makina martxan, kaferik baldin badago behintzat. Kaferik ez dago, baina kafe makina martxan. Jarri daiteke, esnea berotu daiteke behintzat. Egia da. Entzuleok urriak 28 ditu gaur eta asteartea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Ez da egit, hemen greba gogoa piztu egin zaien sarrerarekin, baina ze dantza eskasa Julen eta Goiuri egin duzuena, barkai dazue. Ez hasi jendearen emaitzak eta iritziak manipulatzen jada, Bueno, iritzia eman dezatela lasai eta libre, baina nik esan beharra daukat, hemen dantzan pixkat abandonatuta sentitu naizela. Baina entzuleok, talde aurkeztu egin barko dugu, zuekin Julen Goikotxe Arbe oso, egunon? Nahi duzun bezala, baita zuri ere. Zuekin Goiuri zeizaran dia? Egunon! Nik saio aurkezteari zue jartzen dizuen gogoa jartzen badiot, akabo gara, baina tira, entzuleok hemen txera biltza, oizok amarrak eta masi minututan, bigarren kafea gormi eta 58 garren adurreako 28, guiru gara horrengo bi horretan, zuekin bat egiteko asmotan? Egunon, Martxelo? Izan da pixka bat Martxelo? Bai, eta... Dena jarraian horrela esaldi luzeak eta... Bai, bastante Martxelo tamén izan da. Besarka dat Martxelo. Entzuleok, besarka dat Martxelo hori, entzuleok bigarren kafeak gaur 1056 garrena du, goizak 10:06 minutu, urriak 28 gu hemen 3 bat behintzat lanerako gogokin etorri dena, eta horrengo 2 ordueketan zuekin bat egiteko asmotan garenak, hementxe preston. Gitorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Iritsi dira notizia, iritsi dira eskutitza, baina ez zure. Ikaro ziren egazkina, errezituzten zubidenak, isildu bazterra, isildu dira bazterra. Musika asko kaleratu dute, azken orduetan euskal artistek, eta joango gara tartea egiten, Ruperren disko berriari, Olaia Intziarteren singelari, eta beste hainbati, baina, hotza da New York diskotik, urriko poema, urria agurtzear gadiltzan honetan ere berreskuratu nahi genuen. Mikel Urdangarin kantuan, eta guk maite dutak egiteko prest, maite dutak egiteko prest. Julen Goikotxe Arbe oso? Maite dut ibaldek? Ez, gaur maite dut ez bat. Maite dut ezan, para. Bai, uste dut ikasturteko lehenengo dela, beraz, ez dut inolako mespretxu mezurik eta horrelakorik nahi. Duela aste batzuk egokitu zitzaidan musika jaialdi batean, jaialdi edo, musika kontzertu batzuetan lanean aritzea, eta han ikusitako zerbait ez zitzaidan gustatu,
eta akaso norbaitek esango du, horretarako eskubide osoa dutela eta zilegi dela, baina tira, nik zuekin elkarbaratu nahi dut. Normalean, horrelako jaialdi batera musikariak etortzen direnean, antolakuntzatik esaten zaie, han dauden bitartean, musika jaialdien dauden bitartean, edatekoa doaini daukatela, eskaintzen denaz aparte, kamerino inguruan eskaintzen denaz aparte beste zerrenei baldin badute eskatzeko, jateko zerrenei badute eskatzeko, emango zaiela, eta hori uste dut horrela izan behar duela, baina ez dut orokortu nahi, kasu konkretu batzuk izan zirelako, ikusi nuen, behin bere kontzertu amaituta musika talde bateko musikari bat, nola joaten zen, ikusle bezala etorri zen bere lagun batekin kamerinoetara eta bertako ozkailutik hartzen zituzten bakoitzak eskubanatan, bizpairu garagardo lata, bai musikariek eta baita ere musikari inguruan zebiltzan lagunek edateko. Eta bueno, behin hori egitea, pasatzen duzu, bigarren aldiz, hori ere bai, baina 12 aldiz egiten ikusi nuen, 12 pertsona ezberdinekin, eta uste dut, nola baitz dakitez, zuri eskaini zaizu, eman zaizu aukera hori, edo zuretzako badira, edari hori doainik da, baina uste dut, zuk aurten jaialdi horretan jo baldin baduzu izan dela aurreko urteetan, jaialdira, kontzertuak ikustera joan diren pertsonek, jaialdia doainik da, barran kontsumitu dutelako, eta hortik diru sarrera bat egon delako, beraz, lagunei garagardo batzuk ematea, baina 12 buelta egitea kamerinoetara, eta handi doainik garagardoak hartzea zuretzako eta zure ingurukoentzako, itxusia iruditu zitzaidan, akaso norbaitek esango dit, hori horrela da, eta punto, eta hori egitea, ez dakite, multinazional batek babesten duen musika jaialdi batean, akaso, zilegitasun gehiago izan dezake, baina horrelako jaialdi txiki batean egitea, iruditzen zait itxusi xamarra dela. Uste dut inor ez dagoela, zure maite dut ez da biatzeko zilegitasun moralarekin hemen. Uste dut ez dagoela ez da biatzerik hau. Ados gaudelako. Bai. Noski bet. Hori da, kutrea. Pero zekena. Bai. Miserablea. Bai. Por dioseroa. Bai. Esta. Gusta gatu eiz, Ya está, bai. Bueno, hementxe ari zeigu Gorka galdezka izu, Mikel Urdangarinek atera do? Ez, esan dut, jende asko musika atera duela, baina guk iraganera jo dugula. Urdangarinek sinfoniko atera zuen uztailean, eta pelikula bat dakar eskuartean. Urdangarinek? Bai, audio postprodukzioan murgiluta dabil, badakit noiz estrenatuko duen, eta non, baina ez dakit esan daiteken. Aditua naiz horrelako hankasartziak ere egiten, beraz, hortxe utziko dugu. Baina Gorka Santestebanek WhatsAppean hemen jarri dugu. Zen morro ez, hori lotxagarria da. Nire ados nago, nahiko lotxagarri. Egunon gaztiak diote hemen dikindiokerrek, egunon, itzegin, oi jaialdia. Bai. Ala da, indioker. Gorkak dio, nire maite dut da gaur Kulturzas proiektuak 2 urte betetzen dituela. Ze ederra, herri batera joan, grabatu, ezagutu bertako kultura, Durangora joan, azokara, gora kultura eta gora gure helburua eta euskal kultura zabaltzea eta sustatzea. Eta osnartzea, edo zerbait antolatzea. Eskerrik asko, emandako babesa handiagatik, eta gure kamera mugikor eta mikrofono hortxe gabiltza munduan. Ez daukazue kaferik, en serio? En serio, bai, benetan zintzotasunez ari gara, diogunean, kaferik gabe geratu garela. Bestela, gure horrengo gonbidatuei akaso kafea eskeniko genieke, baina ezingo diegu gure gonbidatuei kaferik eskeni ez daukagulako. Hala ere oso kezkatuta ez da biltza, hemen ikusten ditugu gustora ari dira. Baina badaukagu hitz eta pitz, kafe kezkari gabe da biltza irurak bai. Esnea eta kakaoa. Hori bai, kolakaoa eskain diezaiekegu. Baina ez pentsa, beraiekin ari garenik, pentsatzen ari direnik inongo momentutan, Beraien artean ari dira izketan. Oso gustora ari dira, bai. Ikusten dira hemen kamaratzean, nire atzean. Bai, ze gauza, hor jarraitzen dute. Eizu oso ondo dut. Bai, baina grazia egiten dite. Iritsiko da beraien garaia. Iritsiko da beraien. Zizkiguari kasu zipitzik egiten hori da kontua. Batere. Earra dantza amarrekoa, justu, Inigo eta Julen ongi Goiuri, zer da hoi? Berandu eta patxal. Inigok zirudien aireportua. Julenek alduena egiten du. Goiuri, behar da energia bidai bat edo ezkontzea. Ezkontzea? Ezkontzea behar dezu Goiuri? Ez, eta gainera esan izuen atzo, ezkontzen kontu honekin, gaia landu nahi dudala aste honetan, eta iritsiko da, baino ez dut ezkontzerik behar, eta kezkatuta nago ezkontzen gorakadarekin. Ja, ezkontzak gora egin dute, bai. Bai, gazen artean.
Eta orain duela urte batzuk etzen ala, gazteok izan gara pixka bat ezkontza eta matrimonioaren instituzioaren aurka agertu garenak, baina hemen buelta mango zaio, baina hitz egingo dugu aste honetan, ez dakit, ostegunean, ostiralean, ez dakit noiz, baina hitzengo dizuet honen inguruan. Negozioa goiuri, negozioa zitxonor, negozioa. Ia esan, finantzak eta sistema hobeak dira ezkontzak banketxeak berak baino. Bai, esango nuke. Tira, Maiteuten tartearekin jarraitu behar dugu, hemen gure txatean azken mezuren bat bazegoen, eta irakorri egingo dute. Goiuri oso sin mas. Jiji. Hori diote. Zein da zure Maiteuta? Ba behira, ez da maite duteza, kezka bat daukat, eta uzten didazue, une hau, kezka hori zuekin elkarbanatzeko, eta gure entzulekin elkarbanatzeko. Bai, noski, emakumia. Bueno, kontua da, pentsatzen dut jakingo duzuela hainbat edabideetan segulako matraka eman dutelako gaiarekin. Duela 25 urte aritu zen hiltzaile bat Euskal Herrira etorri dela bizitzera. Berak 5 emakume hil zituen Castellon probintzian, eta orain Irunen egon omen da bizitzen, eta orain Andoainen egon omen da bizitzen. Entzun duzu hau? Bai, zerbait bai. Bueno, kontua da, eta hemen nire kezkatutan nago gaia nola ari diren jorratzen edabide batzuetatik, eta baita ere kezkatutan nago jendearen iruzkinak ikusita. Horregatik diot, ez dakit maite duteza den, edo zer demontre den kontu hau, baino bai, hemen badago gizon bat, duela urte batzuk, hainbat emakume hil zituena, eta beraz, nik ez dut respeturik sentitzen gizon honekiko, egindakoaren ondoren, baina gizon hau egon dago 25 urtez kartzelan, eta atera da kartzelatik, eta joan da bera Castellonen aritu zen hilketa hauek egiten, eta orain Euskal Herrira etorri da bizitzera. Eta, pentsatzen dut ez horrela entzun da, hiltzaile bat dago zure auzoan, entzun da, ez zaiola inorri gustatzen, ez? Hori jakitea, baino zuk zure beldurra 2% balin badago, ez? Jakinda hiltzaile bat egon daitekela zure auzoan, edabide batzuek egunero 5, 6 albiste, reel, TikTokerako bideo, webunerako ez da gizan bat eduki sortzen badituzte gaiaren inguruan hizketan, eta behin eta berriz, zure beldur maila, ja ez da 1%, zure beldur maila da 160%. Eta kezkatuta nago ikusita gaia nola ari diren lantzen, ez? Eta nik hemen bilatzaile ospetsu batean jartzen balin badut hiltzailea Gipuzkoa agertzen zaizkit, zehazki edabide baten, eta ez dut izenik esango edabide baten, hainbat albiste. Batetik, nola elkarrizketatu duten Andoainen jendeak kaletik galdetzeko gaiaren inguruan. Bestetik, nola elkarrizketatu duten gizon honen ziegakide bat. Bestetik, ertzaina egiten ari den protokola hau kudeatzeko. Bestetik, gizon honen autoaren ez dakiz zer. Albiste ugari, eta uste dut hauek sortzen duten bakarra dela beldurra areagotzea, sortzen dutela, nahi dutela ezin egon bat egotea jendearen artean, eta gizon honek egin ditu 25 urte kartzelan, gehiago egin beharrote dituen edo hori ez dago nere esku erabakitza eta bakoitzak pentsa ezala nahi duena, baino kezkatuta nago gaia nola ari diren jorratzen, ez? 25 urte kartzelan eman dituen gizon bat atera da, eta orain nola edabide bat ari den xaxatzen herri oso bat, ez dakit zertarako eta ez dakit zein asmorekin, baina kezkatuta nago eta hori ekarri nahi nuen. Gainera kaso larriena dela asmoa ez dela inondik inora segurtasuna bermatzea edo bestelako egorari, baizik eta alarma sortzea eta hortik etekin ekonomiko eta nolabait audientzia inguruko hori ateratzea. Eta mai gainean jarri beharko duguna eta eztabaida serio xamarrak egiten hasi beharko dugu da reinsertzioan eta sinisten dugun, ala ez dugun sinisten. Eta hori ezin da kalera bizilagonei beldur mezuak helarazi edo euren gandik beldur mezuak jasotzen eztabaidatu eta planteatu, eztabaida beste maila batzutara eraman beharko da, noski. Zenik ulertu ez da, ulertuko baina, reinsertzioan inork ez badu sinisten, hori
iritzi bat izan daiteke eta iritzi guztiak ez dira respetagarriak, baina iritzi hori emateko eskubidea izango dute. Baina kasu honetan alarma soziala piztearekin behintzat uste dut ezkarela inongo etekinik edo inongo eraikitzailea den, inondik inora eraikitzailea den zerbait sortzen ari, beraz, ni ere hemen zurekin ados. Pixkat harinagon ere maite duta. Pixkat, zegolakai korapilatxu hauetan, lokaztu hauetan, edo murgilu zarete. Nik maite dut, ez bat maite dut bihurtuko dut. Ze ez dut maite ordu aldaketa. Egia da, bigara, hemen taldeak egite, hori ez da bai da. Bi baino gehiago, bai. Bi baino gehiago, gara. Beste kontua da, lehengoan ni oso pozik jarri nintzela, jakin genuenean eskaera bat zegoela, ordu aldaketa ez egiteko, baina gero hasi nintzen ikusten, ordu aldaketa ilunean utzi nahi gaituztela. Neguk ordutegiarekin eta ez dudak ordutegiarekin. Ilunean, Mordorren nahi gaituzte utzi. Hemen gauzako lagarbi esan da. Eta pixkat larritu egin nintzen. Eta gaur, goizeko 7 lorden gutxiagotan erabat esna nengoen, ezin lo gehiago egin da, esan dut, ordu aldaketan madarikatu hau. Baina, nire maite dute izango da, badagoela nolabait, hain goiz esnatzen garen egun hauetan, zegero gorputzak bere leku hartuko du berriro, estoiko diren gauzak egiteko, edo normalean goizen egiteko denborarik izango zenuken gauzak egiteko aukera. Adibidez? Ez dakit, bonsaiak imatzeko. Gaur pentsatu dute, ze gauza egin ditzaken pertsonak, bonsaiak imatu. Nik momentu batean pentsatut, zapatia jarri eta uzturrera banoa eta buelta, da ematen diten bora irratxoia geltzeko. Ez dakit, xirritan egiteko ere. Goizean askotan lanera joateko behar horretan denborarik ez du ematen baldin eta bakarrik lo egin ez baduzu, nolabait... Ez dela bakarrik egin baldin baduzu, oean esna egote hor ere egin daitezke gauzak, baina bakarrik lo egin ez baduzu, akaso goizeko ordu hori, loak lapurtu dizun ordu hori, aproetxa daiteke. Amodia egiteko, sexu harremanak izateko, badirudi gauzoek ezin direla esan. Hau da, Pedro Sánchezek Europar Komisioan erabili duen argudioetako bat ordu aldaketarako? Ez dakit, baina izan liteke. Aizu, xirri gehiago egiten dituen gizarte osasuntxoago bat izango da. Hori maigaina jarri behar dugu, goizean goiz esnatu, ezin lo egin, goxo aritu, bonsaiak imatu, uzturrera, mendira, bakoitza bere mendira joatea, dena onura dira. Pika bat hartu diot mania bonsaiak imatu. Esaldiarik kontestu honetan... Kontua da, ea zenbat irauten dion. Bai. Goiz esnatzearen kontu honek. Esan dut, gutxi irango didala. Baina hori da, bidai batetik bueltan bezala, jetla jadaukazu, goizeko 6 esnatutan mendira zoaz. Mundua jateko presta, goizeko 8 atxaleko 6 igual xisko egin da, baina... hori nire maite duta. Izu ez empatia gutxi nire maite dutarekiko. Ez, bereziki goizeko 7 hasi zerelako hori elkarbanatzen. Batzu logo duen ordu horretan, baina lasai. Goizeko 7 bertxotan ari nintzei zuen. Horregatik. Hori egin du gaur goizean bertxotan aritu. Hau da, Marka, igual, lo egiten hobeto nintzen, eta egia da, gaur zuek etorri zaretela dantzarako gogori gabe, goizetan gauza probetxuzkoak egiteko gogori gabe, eta ala eta guztiz ere urrengo 2 orduak zuekin egin behar ditu dala. Hau da, Marka, entzuleok, goizeko 10 eta 22 minutu ditugu, eta gure urrengo gonbidatuei lekuare egin beharko diegu. Hemen dira, kotiatu dute gure laborategi guztia, hor kamarren bat intereseko egin zaie, igual baten bat salgai jarri ezakegu eta guztie, pentsa. Ez dakit ze kamara den, hartu ze, hain, hola, harrituta ikusi zaituztet? Hori kodak bat da, ez da oker ezpanaiz. Ustut kamara horrek gainera funtzionatu egiten duela, baina imanola alpertuta daukat eta ez dio karretea jarri nahi. Hilabete dara matza alpertuta. Iriki dezakezu, bai, ze ez dugu erabili aspaldian, eta nik esango nuke kamara horrek mekanismoa txukun duela, bai. Bai, ze gauzak julen. Goi mailako irrati eduki ari gara egiten, oraintxe bertan, Oso goi mailakoa. Ez dala. Bai, ondo ari gara. Ondo ari gara. Bata dator ustekabean, itzazo barea aldatu egin da. Itzi begiak harin joango da. Itzi begiak bukatuko da. Lotu egin naiz, aize zakarrak eraman duena. Gorputz osoaz zaiatuko nahi.
Euskarazko ekosistema digitala aberasteko helburuz ari dira egiten azken asteetan Xare Euskarazko kultura digitalaren jardunaldiak. Bilbo, Iruña, Baiona, Barakaldo eta Amorebieta igaro ostean, Errenteria, Laudio, Donostia eta Gasteiz bisitatuko dituzte Gabonen aurretik. Gazteak, teknologia eta euskara dira jardunaldien ardatzak. Gaur egun esaten den moduan, 3 meloi izan daitezke berauek zabaldu eta luze zabalaritzeko aukera eman dezaketenak. Jardunaldi hauen hartzaile diren gazteengana hurbiltze horretan nola ari diren eta jardunaldiak nola doazen jakiteko 3 lagun bildu ditugu Maiaren bueltan. Maider Likona, gisa software libraren aldeko elkarteko kidea eta jardunaldietan hitzaldi bat gidatzen duena alde batetik, Aitziber Mendiluze, Emaizeko sexu esitzailea eta jardunaldietako beste hitzaldi bat gidatzen duena, eta Igone Mariezkurrena proiektuko komunikazio arduraduna. Irukote, egun honetan ongi etorri. Egunon, bai. Egunon. Zer modu zarete? Ondo. Ondo? Bai. Bai, Inigo, galderen mekanismoa 3 lagunekin ez egin nola egin genezaken, biak egin eta bakoitza nahi duena. Ados, horrela egingo du. Bueno, badira galdera batzuk egunero gonbidatu egiten dizkiegunak, gonbidatu bati, biri, edo zuen kasuan, 3 izan da, 3. Gaiarekin zerikusirik ez dutenak. Sakontasunaren norberak putzuan sartu nahi adinakoa daukate. Esango dugu. Nik botako ikizuet 2 galdera, hauek goiurik bururatu zituen, baina gaur erabaki du hemen kolako hartzera, Juan Bartzuela hor txokora, eta beste gauza batzuk egitera, hasi nik egingo dizkizuet. Bueno, galderak honakoak dira, bata, labur eta errez da, nola visualizatzen duzuen zuen hileta. Ondo. Ados? Ba, ziko naiz ni. Eitxin, baina beste aukera emango dizuet. Hau da, zera, tombola ezijana bezala. Daukazu batidora edo eta kutsa sorpresa. Vale. Hau izango dugu hau batidora zela, orain kutsa sorpresa dator. Bigarrena da, baletor, zinema zuzendari bat, eta esango balizue, zuen, bakoitzaren, bizitzaren pelikula bat egin nahi duela, baina soilik zuen bizitzako momentu konkretu bat, denbora esparru konkretu bat ardezakela, ez dela biopik bat izango, ze momentu izango litzateken pelikularako proposatuko zenioketen hori. Hauexek 2 galderak, 3 zaretenez, norberak hautatu nahi duena. Zu hasiko zara, garbi izan duzu behi. Bai. Ni beti naiz karrika gehien egiten duena itxalde hauetan, así que horrena. Bueno, ni pertsonalki 2 galderen artean, bai, hasi naiz hiletari buruz pentsatzen, baina gure ni Irundarran naiz eta gure auzoan tamales lagun asko hil egin zaizkigu, eta badaukagu gure kontua gure hileta pizkat gure modura iteko, bai. Eta orduan hori bat, tanatorio eta gauza horiek bete ondoren, guaten dira gaztetxera, eta bertan elkartzen gara, eta egiten dugu kriston brindisa hilden pertsonaren omenez. Eta horrez gain baita, oso gaizki zegoen pertsona bati hil, baino 2 aste lehenago hauntatu genuen kontzertu despedida bat. Begira. Zeona. Bai, primerakoa izan zen, ez dakizen bat negar egin nuen, benetan, izan zen super emozionantea, eta benetan hori bai da hileta bat, euskal hileta, eta ez, bueno, beste egiten dutena, beraz, orduan nire aportazioa. Bueno, Maiderrena hause, Igone? Ba, nik ere hiletaren gaiari helduko diot, eta aitortuko dizuet, ez dudala gehiagi pentsatu horretan ez da gauza ona edo txarra den hori. Baina, oraintxola bote prontoan... Igone, hau adinaren kontua da, gazte sentitzen zara, eta ez duzu horretan gehiagi pentsatzeko beharrik izan, ondo dago. Baina, oraintxe, bota duzu galdera, eta etorri zaidan lehendabiziko irudia izan da baso bat. Eta, bai, behar bada, maite ditudanak baso horretan ikusi ditut, eta musika ere azaldu zait hortik, holako zerbait. Kristaua ez behintzat. Basoa eta musika hor basoan. Bueno, horixe gure bigarren erantzuna, eta Aitziber zureare behar du. Urbildu mikrotara beldurri gabe ikusten dut jaurun xamaten. Horrela beto, nagoituta holako formatera. Vale. Nik hautatuko nuke biopikarena, pixkatola ez, galdera zaldatzeko, eta egia esan hautatuko nuke haurtzaroa. Uste dut, bentsat, irakasle moduan ere lehen hezkuntzako aurrak ikusta oso divertigarria dela ez, eta asko ikasten dezula beraiekin, orduan, nire ustez, nire haurtzaroa partekatuko nuke ere, bestek barre batzuk botatzeko ere, kuskusiatzeko, hortik. Horrelako... Ze garaitan kokatuko zenuke? Haurtzaroko uda adibidez? Edo negu giroan, gaztainak ximeltzen ari direla, ez dakit... Agian gehiago udaberrian bezala. Udaberrian. Bai. Ja pixkatola eskolasi dezu, baina familiarekin zaude, eta ni gainera haurtzaroan denbora asko pasatu nuen Aiton Amonekin, orduan, bai. Aiton Amonekin bueltatu etxera, beraieko saria prestatzea, eskolara beraiek jutea bila, eta gero gurasoekin elkartzea lagunekin ez, horren parantzan...
bai, garai horretan kokatuko nuke. Nahi gabe argudio bat ari gara sortzen, pixkanaka. Ja, hartu diogu kolore, hartu diogu usaina eta guzti, Jon Amonen etxeko gosariaren usain hori. Bueno, oso ondo. Galdera gerantzun da dauzkagu, orain igual gai zehatzagoetan murgilduko gara, Julen. Bueno, esan dugu, xare jardunaldi inguruan hitz egingo dugula, Igone, zurekin hasiko naiz, lan erdiak eginda, bide erdia eginda, zer moduz doa? Galdera hau errazagoa da, eta erantzun ere errazagoa izako da. Jongo gara, estutzen, gauza. Ongi, oso pozik gaude, uste dugu gure aletxoa, gure ekarpena egiten dugula, eta aurten gainera, inoiz baino gazte gehiagoren gana helduko da proposamena, inoiz baino hiri eta herri gehiagotara iritsiko da programa, eta pentsatu nahi dugu, sinesten dugu gainera, baduela inpaktu batzuengan gehiago, beste batzuengan inpaktu txikiagoa izango da, baina uste dugu, baietz, ateratzen direla zenbait kontu ikasita, eta batez ere galdera ikur askorekin baitare, eta hori gauza positibo bezala hartzen dugu. Buruari buelta pare bat ematen diote, zenbait hitzaldirekin da zenbait lantegitan baitare, eta hori ez, kontu hauek astoratzea da zenbait uste hankazgora jartzea, uste dugu ona dela. Igone, zuzeko esan dituzu batzuk inpaktua, astoramendua, esan dugu, 3 meloi sakon xamarrak, ondi xamarrak direla, ez dakit, gazteek hartzaile modura daudenean, ze jarrera dute hartzaile modura daudenean, ez dakit, modu defentsiboan jartzen diren edo ze somatzen duzue? Esango nuke nahiko pozik eta erlaxatuta etortzen direla, lehenik eta behin aukera ematen diegulako eskola orduetan eskolatik ateratzeko. Orduan, naiz eta eskaintza hau edo proposamena eskolaren bitartez iristen zaien, ikasgelatik ateratzen dira, gainera beste ikastetxe batzutako gazteekin hasten dira, orduan giro hori nahiko erlaxatua da eta ongi aritzen dira. Gertatzen dena da, esango dut, batez ere, 4. DBH lehenengo batxilergoko gazteekin aritzen garela, horrek esan nahi du 2009 urte inguruan jaiotakoak direla, hau da, Z belaunaldiaren azken labeka da, ondoren datorrelako alfa belaunaldia. Eta horrek esan nahi du, gazte hauek jaio orduko, Facebookek esate baterako 5 urte zeramatzala martxan, Instagram jaiotzekotan zen, eta ordurako bizitza nahikotxo digitalizatua zitzaigula guztioi, eta zer esanik ez urte hauetan hezkuntza sistema asko digitalizatu dela. Kontua da, behar bada, ez dugula neurri berean garatu digitalari buruzko heziketa. Esan nahi dut, guztiok oso ongi ulertzen dugu eta barneratua dugu gure bizitzen esparru fisikoan, esan dezagun, behar ditugula gaitasunak garatu, behar ditugula jarrerak, tresnak behar ditugula, persona buruaskiak eta kritikoak izateko, eta bizitza eta proiektu profesionalak ere garatzeko, ez? Gertatzen dena da, behar bada, plano digitalean, ez dugula behar bezain besteko orain arte behintzat, esfortzurik edo inbertitu, heziketa ere emateko, eta gazte hauetaz esaten da natibo digitalak direla, baina, claro, ez ziren dena ikasita jaio, orduan konturatzen gara eta harritzen gara ikusten dugunean, ezetz, bai, bizitzen dira esparru digitalean, ordu asko sartzen dituzte pantailari begira, baina gabezia handia dituzte, eta behar dute horretan akonpainamendua, eta behar dute, zenbait gako ulertu, behar dute teknologiek nola funtzionatzen duten ikasi, batez ere ulertu, eta beren galbaeak eraiki eta kritikoak izaten ikasi. Hau da, natibo digitalaren kontzeptu hori, segurazki marketing kontzeptu bat da gehiago, eta ez hainbeste errealitateari doitutako zerbait. Guk konturatzen gara, etortzen direla jarrera oso erlaxatuarekin, baina ateratzen direla oso harrituta konturatzen direnean beren gabeziekin. Eta Maiderrek esate baterako, eskatzen dienean bere hitzaldian konektatzeko eskura jartzen dien wifi sare horretara, eta gazteek ikusten dutenean, batean bere telefonoaren izena, berak proiektatzen duen pantaila horretan, flipatu egiten dute. Eta guk flipatzen dugu, beraiek flipatzen dutelako nola. Hau ez dakizu? Ez dakizu wifi sare batera konektatzen zarenean zure datuak
nolabait oparitu egiten dituzula, ez? Maider, terapia de txoke, erabiltzen duzue? Bai, noski. Ni gainera naiz oso kaineroa, ni hemengo hiruren artean ni naiz kaineroena eta ni segurtasun informatikari buruz hitz egiten dut, arrastro digitalak eta orduan nola nire gaia da super aspergarria, pues CSI kapitulu bat antolatu dut hitzaldian. Orduan dauzkagu delinkuente batzuk eta identifikatu behar ditugu. Kontua da delinkuentea direla, horazpian dauzkadan gainera bentsako 3 palau, orduan, hautatzen ditugu 3 palau mugikor, eta zuek zarete, eta jarratuko zaituztegu hirian zehar, interneterako datu zauden hori, eta jaisten gara, eta patrulla bat bialtzen dugu institutuaren sarrera, eta joaten gara, susmagarri, ze egiten duzu, mugikorra errekizatuko izut, eta zer daukazu gordeta, eta orduan, bai, antxarki asko egiten dugu, ze bestela oso aspergarria da gaia. Baina nik uste oso argi geratzen zaiela, bai, azkenean kontuatzen dira, bakar dara mazu mugikorra poltsikoan, eta bia zenbat informazioa, atera dudan, zuri buruz, zu enteratu gabe, lan berezirik egin gabe, hemen ez nabil, hemen 10 ordu hor kotxe batean filmetan bezala hor, espioitza eta hor kotxe, ez. Bai, eta orduan ze modu errazean, bai, gero baita, adibidez, inoiz ez digu astirik ematen komentatzeko, adibidez, publizidadeari buruz, bai? Pizkat bai komentatzen dugu, nola zu iragarki bat ikusten duzunean, azkenean, klik egiten baduzu, euro baten eman diozu iragarkia jarri duen pertsonari, bai? Eta horri buruz, gutxi hitz egiten dugu, zezkegia esan da, ez didaten esterik ematen ni nahi duen guztia kontatzeko. Eta hemen denon aurrean, irratian botatzen dut, ala. Eta momentu honen ondoren, bai, ezke polita da, bai, eta baita jaiten dugu adibidez bezala, korreos, bai? Zu korreos eskutiz batek hartzen dizu, baina postariak ez du egiten. Maiderri ekarri dizkio, lau eskutitz astelenean. Aste artean 3, astegunean 5, ez, eta gero joaten da aseguru etxetara saltzera. Maider, la frien a multas. Así que, bidali seguru bat, porque ni astean behin dauka DGT-ko eskutitz bat, bai, ez du hori egiten. Baina hori da Google-eko iragarkien funtzionamendua. Bai, orduan, ni pizkat saiatzen naiz, eta oso divertigarria eta hori, eta pizkat, terapia de txoke pizkat erabilitaz, berriz esan da, nahi oso jartzen gara irakurtzera, erabilpen baldintzak, eta aspertzen gara denok, ez dugu nahi. Orduan, bai, gauza pizkat muturrera bat egitut, eta txantxapilo bat erabiltzen ditut, eta azkenan, antxerkia egiten dugu, hori badaukat susmagarriak, badauzkat, baina, gero baita saltzen dugu, ez daukala zertan izan behar, baita bestatzen duguna da, ez daukat zer izkutatzeko, baina komunera juntzara, eta atea itxi duzu, bai. Ake ez duzu hemen, 80 pertsona gaudela, esara komunera joan eta ez duzu atea irekita, ake ez. Ake ez daukazu eser izkutatzeko, baina bai daukazu gauzak modu pribatean egiteko aukera. Eta, 10 minutan ere txaldiaren laburpen egin dizuet. Azaldu diguzu nola gaze dinamika duen zure hitzaldiak, orain jakin nahi duguna da, zuk ikasleak parez pare izaten badilime dituzu, ze aurpegi jartzen dituzte, nola erreakzionatzen dute? Denetarik, dakago, benetan, denetarik, bai. Aluzinatzen dutenak, en plan batzuk, ahoa itxi, sartu gaizula zerbait hor barruan. Gero, moskeatzen direnak. Baude batzuk, benetan, moskeatzen, eta behatzen duzu, behatzen dizutela, como gaizki edo, arraro, en plan, edo badago galdera bat. Eskubidea dauka zuen datuekin hau egiteko bai ala ez. Eta badago jendea, altzatzen duela oskua, baina benetan, indignada moduan, eta gustatzen zait, baita, olako posturak, baita, landu behar dira, askotan ez diete inoiz, sikiera galdetu, zer iruditzen zaizu, gero jasartuko gara abokatuek egiten dutena, zer iruditzen zaizu. Bai, eta orduan, batzutan kontatzen zara, badaukagu beste batzu, bai, egeatzen zaizkizula begiekin begira, aluzinatuak, eta, ni jakin nahi dut gehiago, eta ez dakiz batzuk galderak egiten datortzen dira, eta guzti, da super emozionantea, ikasle bat datorrenean, eta baita software libreen aldeko gauza mesutxo daukagu gure momentua, eta baita polita da, hori zare librei buruz, eta federatuei buruz galdezka datozenean, eta hori dira, pizkatori begiak, harritu begiratuak, hori izaten da normala ikusten duguna. Harritu begiratuak, edo bestela, indignatuak. Maider, zuk hitzaldi bat gidatzen duzu, Aitziber, zuk beste hitzaldi bat gidatzen duzu, zure hitzaldiaren gaia esan daiteke, sare sozialetan harremantzeko moduen ingurukoa edo dela, ez dakit, zure teknika antzekoa da, zuk ere terapia etxok erabiltzen duzu, edo nola dinamizatzen duzu zure hitzaldia? Bai, hitzaldian zehar bere badaukagu adibide batez, terapia de txoke egiteko, baina saiatzen garena da bereziki hitzaldi hori kokatzea gure egunerokotasunean, ez? Askotan zer gertatzen zaigu, informazio asko ematen dugula, baina zugula kokatzen gure bizipenetan, ez? Eta ez baldin badegu hor kokatzen badirudi ez dela gertatzen, ez?
Gainera, hitzaldia hasita bukatzen dugu hausnarketa berdinarekin. Esaten diguna da, beti badiruduela bi mundu daudela, ez alde batetik virtuala dena eta bestetik erreala. Orduan, errealitatetik kanpo baldin badago digitalizazioa, badirudi bertan gertatzen diren gauzak ez daukatela zer esanik gurekin, edo ez digutela eragiten, edo ez dutela ondoriorik, eta mundu askea dela eta zilegi dela bertan nahi dugun guztia egitea, ez? Ez dagoela araurik. Orduan, bueno, ez, hor bagoaz ikusten, nola erabiltzen ditugun sareak, ez? Eta hor adibidez badaukago oso adibide potentea, eta erabiltzen dugu adibidez Maiderren bikotearen argazki bat, baita ere erabiltzen dugu beste pertsona ezagun batzuen argazkia, eta bilatzen duguna da, beraiek jakin gabe, pertsona horiek nortzuk diren, beraien iritzia partekatzea adibidez, beraien anonimotasuna babestuz. Beti esaten diegu, ez duzue, sainorek ez du jakingo, zer erabiltzaile erabili duzuen, eta guk ere ez dugu ezagutzen, ez dugu irakurriko, baino bai, esaten duzuena dagoen moduan, inolako moldaketari gabe partekatuko dugu guztiokin. Eta orokorrean egoten dira mezu batseginagoak eta beste askotan ez hain atseginak ez, eta gorputzarekin sartzen dira, pertsona horren orientazioarekin, ez, desiraren orientazioarekin, edo lehentasun erotikoekin, janzkerarekin, baita ere beraien bizitzak ez, irudikatzen dituzte eta orokorrean ez dituzte gauza atseginak irudikatzen, orduan gero ez, taularen gainean esaten dugunean pertsona horiek gure gertuko pertsonak direla eta maite ditugun pertsonak direla, Maiderrek esan dioena ez, harridura izugarria, batzuk ere moskeatu egiten dira, azkenan guk baimena ematen diegu nahi dutena idazteko ez, baina ez dute kontuan hartzen, baimena emateak ez duela esan nahi zuk egin dezakezula, eta eta batzutan ere gero etortzen dira barkamena eskatzera, hitzaldi bukaeran, gaizki sentitzen direlako, eta bai. Argazkietan ageri den beste persona horietako bat, aitzi berbera da. Claro, agertzen da, bera 16 urtekin. Eta entzun beharrekoak, entzun beharrekoak, bai. Eta hori, eta nahiko itxusiak entzun ditugu, egia zen da. Eta nola baita kurtzea, pantalla lubaki batekin identifikatzearen rol hori, ez? Eta anonimotasun horren pean edo zer gauza zilegi dela pentsatzea, eta horrekin haustea, eta hausnartu dezaten, gogoeta egin dezaten, sare sozialetan gabiltzanean, beste batzuen argazkiei egiten dizkiegun iruzkinek eta mezuek, ze eragin duten besteengan. Aitziber, esan duzun moskeo edo asarre horiek izan daitezke akaso, ohartzen direla, benetan ez direla uste duten hori? Bere buruaren beste irudi hori ere, nolabait ere kapazpian gordetako hori azaleratzen dela somatzen dutenean hortik etorri liteke asarre hori? Izan daiteke. Azkenean, hemen ez garen hor liberatzen, Gu azkenean esperimentua ezagutzen dugu. Beste eta zari gara, baino hemen hori deno daukagu hor gure... Bai. Karo, kontua da askotan ez, pantailaren atzean gaudenean, naiz eta ikusi bestearen argazkia, ez dugula kontuan izaten pertsona bat dela, ez daukagulako aurrez aurre, orduan zailtasunak ditugunez, aurre ikusteko pertsona horren erreakzioa zein izango den edo nola hartuko duen gure mezua, uste dugu zilegi dela nahi dugun edo zer gauza partekatzea. Eta hori askotan gertatzen da sareetan, ez eta jarri erabiltzaian zure izen abizenak da gero zu jarri, ezakiz herritako Mikel naiz adibidez, berdin ez hartzen dugu hori, horrelako gauzak egiteko askatasuna eta edo lekuko izan gaitezke ere. Zor ere bi gauzak lantzen ditu, agian batek gauza honak esaten ditu, ez, edo atseginak direnak, baina gero, zure inguruko jendeak gauza desatseginak esaterakoan, nolako ardura hartzen dut nik horren aurrean, zabaldu egiten dut mezua, barre egiten dut ere, zego irakurtzen goazen neurrian, denek egiten dute parre, zerbait desatsegina esaten dugunean, hori da. Orduan, sartzen dira horretan, bai. Gazteak eta teknologia binomi hori uztarri hori ipatu dugu Igone, euskara da, hor hirugarren elementua. Ez dakit, gaztea eta teknologiaren uztarketa hori egintzat ematen genuen, esan diguzuela eror badirela sorpresa moduak, euskara, lehen da bizi, gazteak eta euskara. Beste meloi handi xamar bat, ez? Eta euskaldunon betiko harria bizkar gainean. Bai, gauza jakina da, uniberso ozeano digital honetan, hizkuntza gutxituek, euskara kasu, bere lekua egitea, erronka bada, oso naif litzateke pentsatzea era naturalean gertatuko dela, ez
egin behar dugu, eragin behar dugu, eta beste esparru askotan esaten dugun bezala erreferenteak oso beharrezkoak eta ezinbestekoak direla datozen belaunaldiak inspiratzeko, honetan ere bai ikusarazi behar dizkiegu esparru digital horretan, nor dabilen, zer sortzen ari diren, zer garatzen ari diren euskaraz, eta pentsatu nahi dugu, sinestu nahi dugu horrek izango duela eragina, eta etorkizunen eurak ere animatuko direla, izango direla sortzaile, garatzaile, euskaldun. Ze esaten dugu eta esaten diegu euskaldunak digital izango gara edo ez gara izango. Zalantzari, gabe da, bilakaera oso azkarra daraman mundua dela, duela ez da inbeste denbora esaten zen, eduki digitala euskeraz sortzea, nork egiten du, ez dago erreferenterik, ez dago hori sustatzen den politikarik, zentzu horretan gaur egun, egoera nola ikusten duzue? Badituzte gaztek euskaraz, sareetan edukia sortzen dituen eduki sortzaile erreferenteak euskaraz? Nik uste du baietz, egon badaude eta eurei galdetuz gero zuzenean erantzuten dute, bai, egon badaude. Beste gauza bada, zenbateraino jarraitzen dituzten edo zenbateraino konsideratzen dituzten guai edo gelditzen diren beste batzuen itzalpean. Softwareak, baliabideak, euskaraz sortzen dituzten personak elkarteak ere badira. Kontua da, ikusarazi behar ditugula, eta ez hori bakarrik, balioan jarri ere bai. Eta potentziatu, eta sinestarazi, benetan honek balio duela, erabilgarria dela, eta zentzua duela, ez? Norbaitek, esate baterako, gazteren batek, bere proiektu profesionala ere norabide horretan bideratzea, esate baterako. Ez soilik aisialdiaz ari garenean, ez? Baita ere, profesionalean erabaki eta determinazio hori hartzean. Nik euskaraz garatuko ditut app-ak edo softwareak edo dana dalakoak. Zentzu horretan, aipatu dugu, Bilbo, Iruña, Baiona, Barakaldo eta Morebietan izan zarete orain arte, geografikoki eremu ezberdina dira, euskararen realitate ezberdina duten eremuak dira. Zentzu horretan, jaso duzuen, gazten aldetik jaso duzuen feedbackean, somatzen da, eremu geografiko ezberdintasun hori? Bai. Eta ez soilik behar bada euskararen erabilerari dagokionez, beste kontu askotan ere, esate baterako Baionan aritu ginenean, nik uste du lantaldekon artean partekatu genuela, kontzientziazio maila altuagoa zutela esate baterako Bernat Etxepare Liziotik zetozen gazteek, ez? Hori gure artean komentatu genuen, eta hori, jakitun zirela, kontatzen zaizkien gauza askoren inguruan. Adibide moduan, hegoalden ikasleek, edo bintzat, ikastetxe publikotan daudenak, bebratuan ere bai, baina mundu guztia dauka Google kontua, zergatik ikastetxeko Google ematen dizutelako 6 urtekin, behartzen dizute multinazional baten zerbitzua erabiltzea. Adibidez, Bernat Etxeparek ez du Google erabiltzen. Eta, behitu, hor da kasu, adibide bat, zer gertatzen da, ni baita, txalea, baina beste tailerretan komentatzen dute, Google kontua daukazu, eta mundu guztia du, bai, eta bat esaten dute, ez, bale, arazo bat daukagu. Zezke Google konturik gabe, ez bat daukazua denei askutan, ezin zara sartu ez dakizen aplikaziotan, eta gero orduan batean topatzen zara zuekin. Orduan, adibidez, iparralde goalde, nire ustez ezberdintasun bat dago bai hezkuntza sisteman beran, beste modu baten egiten dutelako, horrek baita markatzen du, eta baitan nabaritzen da, beste, gaztetxoa datozela beste kultura batekin. Ez dakit ondare esatea gaztetxo batekin oso gaizki bitzen zait. Adiru hemen, zango du kultura, ez dakit itxo korrektu da den, baina ez que 14 urteko ondarea, ez. Baina nabaitzen da, eta gero igual adibidez, beti Iruñatik datorren jendea, niri izugarru zezet Iruñara joatea, egia zan da, baina beti dira 8.000 gazte, beti dira arazo gehien daukaguna, komunean ez dakiz erliatzen dutelako, agertzen dira gauza pegauta teiatutan, eta igual, beste toki batzuetan, zaigu, zakit Bilbono edo Barakaldon ere zaigu gertatu, alako nik nidaki dala. Baita zen itxaldea sartzen nahi, eta igual, zakit zerbait egin dute eta ez nahi zenteratu. Horrelakoetan esaten diezue, Erne, hori egin duzuenean mugikorra poltsiko maldimazen duten, jakin genezake zuek izan zarete. Horrelakoak esaten dizkizue. Bai. Hori egiten dute, ezta?
Bai, zein zegoen soinale horrekin konektauta, bai. Bueno, amaikak ere gerturatzen ari dira, lasterre amaitu behar dugu, esan dugu, aurrerantzean Gabona bitartean, Igone Errenteria, Laudio, Donostia eta Gasteiz bisitatuko dituzuela, egia da, denak dira hirigune edo herri handi xamarrak, baina orain Donostia eta Gasteizekin batera Errenteria eta Laudio. Akaso, Amorebitarekin batera, herri gehiago direnak hiri baino. Horre ezberdintasun egongo da. Bai, herriak dira, baina guretzat oso garrantzitsua da behar dugula logistika edo leku bat 300, 400, 500 gazte hartzeko gai dena eta 3 gune atontzeko aukera ematen diguna. Eta bai Errenterian eta bai Laudion badugu hori eta horrexegatik aukeratu ditugu edo neurri handi batean horrek ere baldintzatzen gaitu, azpiegiturak. Amaitu horretik, Aitziber Maider Igone esangabe geratu den zerbait esan nahiko bazenute, oraintxe daukazu aukera. Bueno, pues, Aitziber. Bai, agian, lehen egon gara hitz egiten ez, Euskal Erreferenten inguruan eta eredu horiek dauden ez dauden, uste dut interesgarria dela kontuan hartzeare digitalizazioaren historioa, ez? Lehen egon gara pixka aipatzen kafe bat hartzen, Facebook baino lehenago zeuden ez, baliabide batzuk komunikatzeko edo gauzak filmatzeko edo beste modu batean egiteko, eta Facebook izan zen neurri batean lehenengo aldiz gure gorputza estenan jartzen duena, bentsat gure aurpegia, ez? Aurpegien liburua deitzen da gainera. Baina, gero Instagramekin batera eta beste sare batzuekin, bai gorputz osoa erakusten dugula eta gorputz hori aldugula moldatu, ez? Orduan lehenengo aldiz, ja ez da garrantzitsua zuk bilatzen duzun hori eta pantailaren atzean dagoena zuzara garrantzitsua, ez? Kontsumitzaile bezala edo sortzaile bezala. Orduan uste dut badela garaia ere eredua gehiago egon ala ez egon, euskara ere badela, ez? Zerbait interesgarria gure hizkuntza oso kutsuna eta garrantzitsua den gauza bat dela, eta ereduak ez baldin badaude, aukera proposada horri ere ez, aukera emateko, ez? Eta hori ere erabiltzeko gure alde horretaz lana egiteko adibidez. Orduan, proposamen bezala, ez? Entzuleetako ere hori. Eta badirudi gainera sare sozialen aroa gainberan doala eta orain adimen artifizialaren aroa hasiko dela edo hasi dela dagoeneko eta beste meloi bat dago, meloi bat. Igone Mari Ezkurrena, Maider Likona eta Aitziber Mendiluze eskerrik asko, xare jardunaldien ingurukoak kontatzera etortzeagatik, eta uste dut, honek bigarren edo hirugarren kafe bat eskatuko duela, ben jardunaldiak amaitu, eta hortik ateratzen diren ondorien inguruan hitz egiteko. Eskerrik asko. Zuei. Agur. Eskerrik asko irukote. Hementxe goizeko 11 eta minutu bat daukagun honetan, bagoaz segituan estudio zentraletara kuaren bila antxe Garazi Kastaino lankidea, prez dugu eta Garazi egunon. Egunon denoi, bai, kontu ekonomikoak aipatu behar ditugu lehenik eta bain, azken ordukoei begira, errekorreko irabaziak iragarri baititu, 2025an Iberdrolak 5.307 milioi euro irabazi ditu iraia bitarte, da gainera datu hori, urtarrietik iraiera beraz 5 milioi eurotxo pasatxoko irabaziak, 2024ko aldi berean, baino 103 gutxiago da, gainbaliago txikioak izan zituztelako, hala ere, mozkingarria doituta, 16,6 hasi zen eta urte amaierarako irabazi errekorrak espero dira, hori azken ordukoa arlo ekonomikotik eta bestelakoetan ere nabarmendu behar dugu hegazti gripearen lehen kasua topatu dutela Nafarroan, migrazio kurrulu baten kasuan hauteman da, Argedaseko ez egune batean. Nafar gobernuak eman du albiste honen berri, herrialdeko lehen kasua da, baina landa garapena eta ingurumenerako saietik jakinarazi dute beste hainbat lagin daudela oraintxe bertan laboratekiko berrespenaren zain, beraz ikusi beharko dago. Lagin guztiak migrazio kurruluarenak dira, eta gainera nabarmendu nahi izan dute hegazti basatiak direla guztiak, beraz ez legokela inolako etxalderik edo inolako kasurik etxaldeetan. Momentuz behintzat, kasu bakarra gogorakarriko dugu, horiek azken ordukoak nabarmentzekoetan, errepidei begira jakin badakizue goiz osoan zehar arretaguna izan dela bat errepidea Andoainen, kamioi bate matxurak autoilara handiak sortu dituela, trafiko zuzendaritzak jakinarazi berri du autopilaketak amaitu egin direla, beraz honezkero lasai ibili gaitezke errepide horietatik. Eta hauetxek nabarmentzekoak eta amaitan puntu-puntuan itzuliko gara. Eskerrik asko Garazi Kastaino, guerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz erratian, eta guk aurrera egingo dugu, eta Sua Enparantzarekin eta Pablo Zurutuzaren lehen aldiz berriro podcastarekin egingo ditugu hurrengo minutuak.
Eguno, entzule. Hau, lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tartea. Artista bakoitzaren atzean beti dagoelako ilusio gazte bat. Gaur, zuen parantza. Antzerkiarekin noizti daukan erlazioa, egia esan, nik esango nuke txiki-txikitatik, justu aurrekoan amak bialdu zizkigun bideo pila bat, hartu ditunak gure txikitako kamera zar batetik, eta bideo guztitan zerbait daukat buruan, edo gitarra bat daukat, edo kamerarekin jolasten nahi naiz, pertsonaiak egiten, anaiekin jolasten, baino beti antzerkian inguruan. Orduan, nik uste txikitatik gustatu zaidan zerbait izan dela, eta egia da oso lotxatian nintzela etxetik kanpo, eta orduan beti kostatu zaidala asko, sartzea antzerki talde batean, edo lako zerbait. Orduan, 5 urtekin dantzan hasi nintzen, eta horrek ere nik uste asko lagundu didala, eta eman didala kontaktori estenatokiarekin, eta presentziarekin, eta pixkat aktuatzea bezala izan dela niretzako. Azkenen hori oso lotxatean nintzen, eta dantza egitea asko gustatzen zaidan, baina beste jendearen aurren, ordu niretzako beti izan pertsonai baten barrun sartzea bezala. Eta gero txikitako ikastolako antzerki guztitan, beti nahi nuen pertsonai bat lortu, 8 eta 7 txumena, eta zakize, 8 nahi nuen, pixkat hori, disfrutatzen nuen, eta gero jabukatu nuen batxiler artistikoa egiten, eta bertan antzerki taldean sartu nintzen, eta hortik gaur egun arte. Noiz konturatu zinen aktore izan nahi zenuela? Ez dakit momenturen baten ez dakit konturatu nintzen. Egia esaten baizut, nik hori batxilergoan antzerki egin nuen disfrutatzen nulako, gustatzen zitzaidalako, gehiago jakin nahi nolako, eta gehiago ikasi nahi nuelako. Kastilak egiten hasi nintzen goazenerako, hori azkenen uztartzen zitulako nire arlo guztiak, dantza, musika eta antzerkia, eta hori egin nahi nulako, gero iritsi zitzaidan irabazi arte, horretze honez kanta ez dantza ez zerta dana zan hori antzestea, eta kamera aurrean eta zerbait berria zen niretzako, eta nik uste 2. denboraldira arte, 3. arte, oraindik ez neukala argi aktore izan nahi nuenik. Nik esaten nuen, ni hau egiten nahi naiz, asko ikasten nahi naiz, disfrutatzen nahi naiz, baina oraindik ez dakit nire pasioa dena hau edo ez. Eta orain gaur egun, esan dizezuket baietz. Eta pilatik hasitela, eta pixka gehiago ikasita, gehiago disfrutatzen dela ere rodajetaz, ez. Zein izan zen egindako lehen obra? Lehenengo aldiz egin nuen obra, Antxumeena eta 8arena, eta zeukiko nintzen 7 urte. Nik uste, eta inglesezan. Eta gero helduagotan batxilergoan egin nuen La Casa de Bernarda Alba, eta nintzen Adela. Eta egia esan disfrutatu nuen pila bat, kriston parrak genituen obra hori prestatzen. Zein referente zenituen orduan? Zer ikusten zenuen zuk, telebistan? Egia esan nire referenteak telebistan, edo mundu hortan, txikitan pirritx porretan manimoeto, txosea izan dira dena, eta gero nik neukan goazeneko irati, Barbara Ribas, niretzako zan, zondo abesten nun, zondo dantzatzen nun, gaina gimnasiarren dikaitezun, eta nik ere egiten nun, orduan, niretzako zan, increíble. Eta gero, kriston parragotatzen ditun, guazemank eta programa hostia hauek lehen oitezianak ikusten. Aitziber Garmendia, Iker Galartza, Gorani eta esketxoiek ite zituztenean, hori netzako alkain, nik uste horiek izan diela. Antzerkiaz gain, musikaria ere bazara, dantzaria, noiztik egiten duzu guzti hau? Ni berez musikaria enez konsideratzen, ez daukadalako
formazio nahikorik musikari hitza eukitzeko nik uste. Beste gabe, gustatzen zait, 9 urteatik gitarra jotzen dut, hor bai musika eskolara jo nintzela, baina ez dut hola nire burua musikari bezala hartzen. Eta noiztik egiten guztia, hori esatizut, eske bialduko nizkizuke bideoak, eta dia pasada bat txiki-txikitatik, bostan aiarrebak, dantzan, mozorrotzen, antzerkia egiten, beti gurasok zuten show bat, etxean, orduan txiki-txikitatik egin dena. Eta da izan dela nire urteroko drama, aukeratu behar nuela extraeskolar bat usteko. Bueno, agendak etzean ematen, eta hori, 10 urtekin edo. Eta beti izan da zerbait asko kostatu zaidana, zerbait bakarrik aukeratzea. Ez zai gustatzen, eta egia esan oso pertsona ezakit kuriosa naiz, ezakit aspertu egiten naiz gauza bakarra egiten badet, nik ofizina baten ezin dela nin. Orduan, gustatzen zait, egun baten hemen egiten dut emanaldi bat, baina hurrengo egunean bestuko dut edo bezdakin nun. Eta hurrengo egunen egiten dut hori grabaketa bat. Ezakit, euki dinamika pixkat bizitzan eta horrekin niz zoriontsu niz. Musikaria alorrean Naniren etxea izeneko kantu bat kaleratu berri duzu. Nola jaio zen kantu hau? Bai, Naniren etxea kaleratu dut, eta kantu grabatzean aukera izan zen, bueno, no espero, nik idatzita ditut igual, 10 abesti, hor, kajoian. Nire mobileko notasen idatzita, eta listo, eta egunen baten esatea, egunen baten grabatuko dut, baina, bueno, beti topera nabil azken denboran, eta ez diot dedikatzen behar duen denbora. Eta Naniren etxea grabatzen ari nintzen Lukenekin, lagun batekin, eta deitu ziaten Ulumediatik, eta nik Ulumediarekin lan egin dut, soinu fikzioa grabatzen, eta esan ziaten, inbar dugu proba bat, Donostia kulturarentzat, beste abeslari batzukin, baina 0 pilotoa ez, egin behar dugu, ikusteko ea nola izango litzateken. Egingo zenuke zure abesti bat grabatu tetzakitze? Eta hola egin genuen, eren eguneko 2 musikariekin hitz egin nun, eta hola xe, Lukenekin elkartu, grabatu, eta hola atera da. Eta zeren inguruan hitz egiten du kantak? Hitz egiten du duela 2 urteko egoera bati buruz, nahietako bat, orkesta zuzendaritza ikastera juntzen, Bartzelonara, eta beti horregon da, ondoan, eta batean, distantzia horrekin, raro egiten zitzaidan, justu ama gaixotu gintzen, pneumonia fuerte bat hartu zuen, eta amarekin konexio handia du, eta orduan pixka bat zan, etxeak behar zuela bere presentzia, denak pixka lasai egoteko. Gutxe gora bera hori da laburtua. Dantzari alorrean, azken urteetan Kukai dantza taldean ikusi izan zaitugu. Nola iritsi zen guztia? Kukai dantzan Kukai dantza taldean, konpainian egin dituen 3 urte edo lako zerbait, edo 4. Hau etorri zen aspalditik ere. Nik beti esaten dut, gauzak ez datuzela ez diala zerutik erortzen, eta batzutan kanpotik ikusita badirudila, ez? Dena ondo, dena errexe egiten duzu, dena ez da errealitatea. Nik egia da, ditu dela gauzak oso argi txikitatik, etxean asko lagundu diate, erreztasun pila jarri izkiate, eta asko lagundu diate bideo hori egiten, eta orduan, hortan egin dut lan. Eta Kukaiena hola izan zen, 15 urtekin, nik dantza txiki-txikitatik hori 5 urteatik egiten dut, Antibotarrak dantza taldean, gero eskolan, gero inkarin ibili naiz, pixka bat, pare bat urte pasatzen ditun, eta esaten nun, venga, gehiago ikasi nahi dut, pixka profesionalago nahi dut, eta orduan aldatzen nintzen taldez, eta inkarin nengoela, horrentzut izan diagertu Kukai, eta hori, behaien emanaldita juten nintzen, amarekin, ikusi, hitz egiten duten, zertan dituten lan, eta 15 urtekin, amak ikusi zuen zegoela ikastaro bat, Kukaiek emate zuen agudan, eta amak esan zuen, hori da lehenengo gakoa, ez, Kukaien atea jotzeko.
15 urtekin imaginatu. Baina, bueno, presari gabe, jun kontaktua euki, ikusia nola egiten duten lanera, gustatzen zaian. Eta holaxe, jun nintzen, egin nuen kurtsoa beraiekin, eta gero jarraitu nuen, batxillerra egin nuen, eta batxiller bian, hasi nintzen laborategia egiten zioten programa baten, kukaiek antolatzen zituen klaseak, eta astero juten nintzen, Victor Eugenian ensaioak egiten zituzten, eta hori kukaiko bat etortzen astero, gutxi gora bera, klaseak ematea. Eta hor, ikuste zuten zemuz, moldatze zinan, eta formatzen aizinan etengabe. Hor, kontemporaneko klasetara juten hasi nintzen, aparte. Eta hori, eta gero, Jonek deitu zian, Jon Maiak, kukaiko zuzendariak, eta esan zian, behaien ensaio batzutara juteko, probatzeko, eta berzen moldatzen nintzen, praktika moduan, holaxe. Eta, klaro, ni klaseekin neon oindikan, usan dizagan neon, batxi artistiko iten nahi nintzen, eta orduan, Jon Maiak egite zizkian, nola da, justifikanteak, klasea faltatzeko. Eta irakaslek, kukai zuten oso goian, orduan, beti, bai, noski, jun, eta orduan, azkenen batxibin, nintzen hainbeste jun klasera. Hori, ensaiatzen, eta egiten nuen ensaioatu eta gero ikasi, eta hola. Eta gero ja bukatu nuenean, selektiba egin nuen, eta Jonek ditu zian, eta esan zian, ze irutzi zaizu egiten badegu lehenengo urte hau praktika moduan. Ea zemuz moldatzen zen, eta hurrengoan ja kontratuakin. Eta holaxe. Eta noski, azken urteetan, telebistan ikusi izan zaitugu, irabazi arte telesailean bertan. Dakigunez, amaitu berri dozue aurtengo denboraldiko grabaketa, adibiliko gara estrainaldia noiz iritsi. Baina, uda honetan estrainatu berri da egindako azken pelikula. La Coleccionista izenpean. Zer moduzko esperientzia izan dago? Irabazi arteko bosgarren denboraldia grabatu egu udan, eta otsaian edo urtarria otsaia inguruan estrenatuko da. Eta udantan La Coleccionista pelikula estrenatu da, eta orain serie moduan estrenatuko da Amazon Primen, urriaren 29an, Halloween baino pixka lehenago, terrorezko pelikula delako, edo serie bat, kasuntan. Eta esperientzia hau izan da kristona. Hau nuela sinisten, oso azkarra izan zen prozesua, ze pelikula batzutarako inberrituzu prozesu pila, kastin, iritsi naiz pelikula, egon lau pelikulatan egon naiz kastinan finalean, eta izan dira 5 kastin. Pelikula bateako jun eta huelta, eta egin beste proba eta beste bat, eta hau izan zen proba bat egin, gustatu zaien eta listo barrura. Eta hor suerte auken hona egia esan, eta izan da kriston esperientzia, kriston, lan egitea Kanko Rodríguez, Magi Cibantos, Daniel Grau, Paco Tous, Belen López, olako aktorekin, askotan ikusten nuen ere burua kanpotik bezala, eta zaten nun zeiten nik hemen, ze momentutan, eta ikostatzen dela pixak konfiantza eukitzen ere buruagan, azkenen kriston aktoreak dialako, eta zerbait berria zelako, erderaz, eta terrorezko gauza bat, orduan. Interpretazio aldetik ere komplikatua zen, 2 pertsona egitea bezala zen, ona eta gaiztua, pixkat erotuta neola inbar nun. Orduan, izan da kestoan erronka, eta gira zen, oaindik ez dut ikusi, nintzen hau sartu zinera jutea, nire burua ikusteko. Eta, Amazon Primen ateatzen denen ikusiko eta berzemuz. Zein zen zure pertsonaiaren izena? Eta zer du pertsonai honek sua gaztea ameslaretik? Nire pertsonaiaren izena La Coleccionistan zen Olga, eta nintzen Magi Cibantos eta Daniel Grauen alaba. Eta pertsonai honek zer du sua gazte ameslaritik.
ez dakit, pertsonai hau egiteak badu kriston, ez dakit, sorpresa edo kriston arrotasuna ere, sua txikiari izateko bida ze izan egiten, ze divertigarria den hau, eta nun zauden, oza, ze mailatan, hori, lehenengo mailan jokatzea bezala zala. Eta ilusioa, bai, ezakit, gero pertsonaiak berak badu inozentzia hasieran, ez dut spoilerra hondirekin, baina bueno, hori, bi alde ditu ez, ona, eta gero kablea, hola, zeta, kruzau, hoxe, eta onak badu inozentzia hori, ume txiki batena bezala ez, jolasa, oso Feliziana, ni izan izena bezala, baina gero mala letxe horrekin eta alde hortatik ja, gaiztoan aldetik ja ez daukasuatik ezer nik uste. Ez da, guztiz zerbait desberdina eta horregatik izan da pixka bat erronka zaila, hori zaukazulako apoio hori, ez? Eta zer du gaur egungo sua gazte hartatik? Nik uste desente daukadala. Esaten da hor, mi niña interior, eta zakizei. Nik uste nahiko alimentatzen dutela, eta batzutan ahaztu egiten zaidala lanarekin eta nire exigentziarekin, oso perfekzionista naiz eta oso exigentea naiz nire buruarekiko. Eta bai, batzutan galdu egiten dut sua gazte hori, laneko hori zatiate askotan erizkizea oso korrekta, oso ez dio dala nire buruari uzten ere gaizkiten gauzak eta beti, baina gero ere badaukat alde hori pixkatana, hori, jolasten duna asko, disfrutatzen duna asko, improvisatzen duna asko. Orduan, bueno, bi aldetatik daukat. Eta egia da, sua gazte hori dagoenean presente, asko divertigarriagoa dena nik uste. Eta batez ere, hori, zirkoan emanaldiak deitu danean edo estenatokian nagoenean, sua gazteak desinte jaten du gaur egungo. Eta horre esaten dut, hau da, nire gustatu zaidan, hau da, txikitatik gustatu zaidan eta beti disfrutatu detena honekin. Orduan, bueno, hoxe esango nuke. Azkenik, zein izan da, zure azken lehen aldia? Eta hurrengoa? Bueno, igual, hori, erderaz grabatzen lehenengo aldia izan da aurten, hori la kolekzionista, eta la berria, bazakit, lehenengo alditzen netolako bideoklip bat, nire abesti batekin, estudio batean, nik uste hori izango nukela. Eta hurrengoa, ezakit hurrengoa izango dan, egia esan, ni oso irekia naiz gauzetarako, orduan, ez dakit nire trukare bada batzutan sinistaraztea nire buruari naizena baina ausartago naizela, edo uste detena baina ausartago naizela, erronka berri aurre egiteko, orduan, batzutan bada kapa bat jartzen didana nire buruari ze barrutik beldurtuta egoten naiz normalean, eta beti hori aldaketekin, erbesa bezala jartzen naiz, baina beti esaten dezu, hau kontrolatu daukazu, ondo pasako duzu, pixkanaka, eta hori orduan, ez dakit, nahiz izango den hurrengo azken lehen aldia, hurrengo lehen aldia, baina, bueno, motibatuta hartuko dut, eta guztiz irekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2.
Gasteiz eta Arabako lautada 81.5. Donostialdea 83.8. Gernika 86.7. Leitza 85.1. Bortziriak 103.1. Urola 81.8. Goierri 102.2. Legazpi 84.6. Naiz irratia. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611 411 868. Naiz irratian, bigarren kafea. Zigaro baten kea, momentua unea, mikrofonoari heltzen dion kablea, metodo xumea, gaztea umea, abesti oro jaiotzen den zendutako elea, belearen pose beltza, esferaren ertza, lideltzarik gabe mugitzen den marea, errimen betiki besoen etxea, zure izen eta bizen gizenen amaitzea. Helburu duguna lortzeko bidean lagungarri izan ohi da konstantzia. Zer lortu nahi den argi izateak ere laguntzen du bidean topa ditzakegun oztopo eta sasia garbitzen. Horri gaitasuna gehitzen baldin badiogu eta guztia uztartzen baldin badugu, gure hurrengo protagonista gertuko zaigu parez pare. Txikitan murgildu zen musikaren ozeanoan Markel Perez Etxarri. Ozeano horretan perkusioaren kontinentea izan zen itxuraz gehien eragarri zuena eta harrezkero lurralde horretan dabil ara eta ona bidean urratsak eman eta eman. Eta dena esaten hasita, kontinente horretako irla batetik etxera egin duen eskapada batean harrapatu dugu elkarrizketa hau egiteko. Markel Perez Etxarri, egun eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egunon. Zer moduz gara? Ondo. Ondo? Bain hotzez, pixkat. Hotzez. Gero azalduko dugu zergatik diozun hotzaren kontua. Baize, onera erres moldatzen da gizakia, Ba, noski. Markel, laste sartuko gara mamian, baina hemen gonbidatu guzti bi galdera egiten dizkigu elkarrizketen hasieran eta galdera horiek goiurik egingo dizkizu. Galderak dira, eta zuk aukeratu behar duzu bietako zein erantzungo duzun. Lehenengoa da, etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekora, pelikulan soilik etapa zehatz bat kontatuko dut, galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero ikusteko pelikula batean islatuta. Hori da lehenengo galdera, eta bigarren galdera da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Eta esan bezala, bi galdera hauek egin ditut nik, baina zuk bakarra erantzun dezakezu. Vale, bigarrena ez dakit egia esan nola erantzun. Niko lehenengo aukeratuko Lehenengoa, ez dakit ziur, baina nik ustet goi maila inun 4 urte horiek, igual, ze pixkat denetik egon zan, ardun pelikula bat diteko nik ustet gauza goiongo ziala kontatzeko. Bestela handik, hone arte, ze gero goi maila bukatu da 2 urte hoitan de gauza asko ondia, orduan pixka denetik egon zan, gauza honak, txarrak, pelikula bat edakan pixka guztia, ez? Asko gustatzen zaiteu, ze galdera honi erantzuterakoan eduki ditugu erantzun mota ugari batzuek esaten dutenak, nire semearen lehenengo 10 urteak, eta etapa da 10 urtekoa, edo gero aurrekoan etorri zen Arkaitzkano, eta esan zuen Gabonetako afari bat. Eta urteak ez, berak gau bakarra eta afari bat, eta tartean zure bezalako erantzunak, ez 4 urte edo dana delakoa. Beraz oso bitxia izaten da bakoitzak nola ulertzen den kontua. Markel, laester hasiko gara zure ibilbideari buruz hizketan, baina nik kuriositate bat badut, atetik sartu zarenean, sartu zara motxila batekin, eta eskuan funda batekin bezala. Beste edozein izan baritz, akaso pentsatuko nara hor darama, bazkariaren taperra darama, baina perkusionista bat izaki zer dago funda horretan? Justu pandereta bat nemakin, bazpare beti ezakit noiz ikasteko tarte bat eukikote, no? Hemen zehose jotzeko gero, edo zer gauza bazpare prestatuta beti hon bar da, orduan
Ez da ez da nerea, musikeneko lagun bati eskatu nion bazpare ukitzeko egun hautan, da hemen ekarriet bazpare. Zer den, batzuk hiltzen dira, ez dakit, kuaderno bat hartuta edo zin momentutan inspirazio etortzen bat zaie, Markel Perez pandereta batekin ibiltzen da. Ez da txarra, eta gero esan du, zoze joberako banu, ez zegoen gidoien, baino baliatuko dugu. Eta aitzaki ere baliatuko dugu perkusionista batekin ari garela, beste baten zori gaitza kontatzeko, Iñaki Letamendia perkusionistari gaur gauean bateria lapurtu diotearen kotxetik, Tolosan gertatu da hau, Yamaha gorri bat da, esango nuke nahiko giro jazerokoa dela, Julen, ez bombo txiki eta timbal txiki xamarreko Yamaha bat, su koloreko kaja batekin. Bueno, ez dakit gauza bek ez dira errazak izaten, baina entzulen artean musikari eta kulturgiroko jendeare badago, eta norbaitek trazarik hartuko balu, Yamaha gorrixka honena, jarda dien Iñaki Letamendia perkusionista eta bateria jolearekin harremanetan, edo gurekin, edo, justu gaur goizean heldu zaigu, eta etxeko sentitzen dugunez, eta giro honetan ari ginenez, esan ere esan behar dizuegu, baina tira, beste gomendioa entzuleok, ez zazuela kotxean eta biztan ez erutziz, beti izango da horren atzetik ibiliko denik. Tristea da, baina horrela, zuri horrelako disgustorik Markel egokitu zaizu? Txikin bat bai, baketa batzuk ingoatzen naiz, da, etzian merkek. Orkesta baten neolan Frantzin, behin utzi egun batetik bestea segurua zantoki baten berez, da aurrengo egunen etzedenan. Orkestaren entxegu espazioan. Bai. Guk ere badauka gogorra nahi dute, Inigo, gogoratzen zara? Akordio orkestarekin Pragara joan ginen batean, timbala jotzeko mazak falta zirela eta bat falta zela eta... Ze gertatu zen? Lapurtu zizkiguten? Kontatu beno lapurtu egin zizkigutela, seguro nik aldu ingo genituen. Eta kotoia eta zeloarekin osatu genuen bat posible da? Komuneko papera eta zeloarekin. Hori bai dut buruan, enuen jakingo noiz eta non egin genuen, baina... Lotxa ematen dit, Markel Perez bezalako perkusionista... Ez dakizu Markel, ze harmoniko ederrak ateratzen zituen zeloarrak. Baina komuneko papera eta zeloarekin osatu genuen, ala moduzko maza bat eta han joan ginen. Nik badut instrumenturen bat ere galdu edo lapurtu diatena. Baina ez dakit zein? Buruan badut. Bueno, kontu hauek zaten dira. Gertatzen dira bai. Bueno. Hobeto aztea. Bai. Edo norbait utzi diozun zerbait eta gero urtetan ez dakizula nun egon den eta horrelako... Bueno, Markel, mamian sartuko gara pixkanaka, esan dugu, zure kasi bizitza osoa perkusioaren bateriaren bueltan daramazula, baina ez dakit, txiki-txikitatik datorkizun, etxetik jasote duzun, nolakoa dira musikarekiko dituzun lehen oroitzapen horiek? Bai, bueno, nik perkusioa dan instrumentoa hartzen guztia, berez instrumentorekin nik beti esatet berandu hasi nitzala, berandutxo. Hasieran bai hasi nitzan bateriakin joi bezala, de hecho, zuk guzti zenean lehenengo aldiz beti gotuko naiz. Bai. Eta, bueno, gero sartuko gara bestela. Ez, kontatu hori polita da. Ni gotzen naiz, ni hasieran musikakin ez nekan zer ikusi. Markel, txen bizkate? Nigo, hor audiotxo bat badago, ezta? Gordean. Ara, eske... Hemen sorpresa asko... Elkarrizketa hau landu dugu apur bat eta gerorako zegoen, baina jak gai atera den. Aurreratu egin gara, ondo. Zu bai natibo digitala. Hemen txedakogu. Ez balin badet esan, gauzu bat oso importantea keitu bardet. Esan duan bezala, txikitan, eramatek edun kontzertuetara, patatan, soinu frogak, ez dakizek, kango zarantzegi, baina esan behar dut, lehenbiziko aldiz, Markelek hartu zula, holtza baten baterie bat montatuta eta mikrofonatuta, Julen Goikotxearen bateria izan zala. Julen Goikotxea jauna izan zala lehenbiziko pertsonak, Markel eseri zuela holtza baten gainean bateria jotzera. Bai, hori... Vamos, Julen, ez zaizula sekula astuko, baina niri ez da, eta, bueno, hemen etxen ez zaigu inoiz astuko. Desordutan taldearekin, irurako trinketean. Zango nuke 2007-2008 garren urtean, hori inguruan. Ze ona hau. Bueno, entzule izango digu, Josetxo Perez dela Markelen aitaz egin dugu, nolabaiteko arkeologia apur bat elkarrizketa hau prestatzeko, eta hori atera zen, nik egia esan, gogoan ez nuena zen, hori ziantzela lendabiziko aldia, gogoratzen itzen une horretaz, baina enekena hori zen, eta 2008 betu du pixka beranduago izan zen, baina hor dago, jarraitu lasei Markel. Bai, ez, ni hoi, esan du bezala, ni hasieran ez nekan zer ikusirik musikakin orokorren,
Da batzen naiz behin kontzertu bat ikusten Carlos Arantzegi zeola bateria jotzen, esan, nik instrumentu hori ikasi nahi dut. Da horra sinitzen, Enrique Rubinosekin Loatzo musika eskolan pixka bateria joi bezala, gero trinketeko hau gertatu zen. Eta behin esan, ni honekin ondo ez, nik jotzen, gustatzen zitzaiten musika jotzen nun, esan nun pixkat zerbait desberdina nahi dut probatu, o pixkat aratago jun. Da jun nintzen Donostiko kontserbatorioaz, amak ikerteleria, nahi irakaslea izan zana zautzezun lasartetik, edo lako zerbait ustetzala. Jun nintzen berta da, ja, gelan sartu behin zain laizter, behiatu nun alde guzti eta zenbat instrumentu, zer da hau? Esan, nik hau nahietin, baina nire bizitza guztiako. Da, ja, hortik aurrea sartu, ikerrek hartu ziten atope hasiera batetik, gurra ematen, da, oain arte. Badakigu, zure etxean musikarako afizioa beti egon dela, badakigu, zure aitak esan zigulako berak ere eskusoinua tarte batean jo zuela, ikasi zuela, gero ipatu dugu, zu txiki-txikitatik, Carlos Arantzegi ipatu duzu, bidertzeanen kontzertuak, kontzertu asko, soinu proba asko ikusitakoa, horrek badu, pisurik badu, nik uste baiet. Bai. Gaina, hoi, askotan, nik beti asko separatzen ditut mundu modernoa ez, da mundu klasikoa, ze naizta dena musika dan, jendean nola izatea pixkat oso desberdina da. Da nik beti eskertuet bi aletatik zerbait eukitzea, ze bien artean beti ondo osatzea bi gauzak ez. Nik ikustet igual, edo zein tokitan ikasita naiz musikenen, edo Holandan neonen, edo zer gauza, beste ikasleekin konparatuta, beste askok igual bakarrik jotzen zuten klasekoa, eta jazta da, irakasleak esatezien modua, edo ni beti neon beti harakatzen, gauza gehiago, baina hau modernatik hartuta igual pixkatu beto, hau hemendik, ni beti neon buruai ematen, nola, bi munutatik pixkat ezagututanekan, zan pixkat tornado bat bezala ez, batzutan de txarra izatea zekala, baina pixkat horrek denei beti asko lagundu izan duit. Markel Perezek aipatu ditu hainbat izen, Julen, bere bidean, ez? Zu zeu, aipatu du Carlos Arantzegi, aipatu du Enrique Rubiños, aipatu du Ikerteleria. Esango nuke, oien denen artean, bigarren kafean joestuen bakarra, Enrico dela. Enrique, izango da, beste pasadira. Ikerteleria hemen izan zen Iñaki Diegezekin, Mikel Aspirozekin izan zen hemen Carlos Arantzegi. Zuk zeuk, uste du Laizter ere, igual, embajadaren bat izango duzula bigarren kafean, baina hemen izan zinela idaz makina bat eta kajoi bat jotzen. Hori da, hori ere egin genuen. Eta Enrico ez du gurean uki, beraz, engantzatu behar dugu baten batean. Bueno, zerrenda egingo dugu, eta izen gehiago ateratzen diren elkarrezetan zehar, eta egingo dugu goimailako perkusionisten topaketa bat. Hori da. Gustora asko. Markel, deigarri egiten dena da, eta kaso, nola baita ere ezkakintasunetik edo normalean pertsona gazte batek bateriarako joera gehiago dauka kaso perkusio klasiko edo gainontzeko perkusiorako esan edut garbi esan da, begitik akaso bateria errazago sartzen da eta bateria jotzea beste rolloa dauka perkusio klasikoarena baino. Zure kasuan beste aldera egin zenuen perkusioaren bidera. Egia esan ez dakit zeba, nik uste izan zela, inbeste gauza ikusi esan, honekin seguro naizela aspertuko, zegoen baten batez aspertzea naiz beste instrumentuakat, da beste instrumentua ez denen nahi besteakat, da pixkat nik uste horrek mantendu ditela ari hortatik juten ez, beti. Uste toi dara, ni beti izan naiz gauzetaz azkar aspertzean norbait, orduan horrek asko lagundu dit nik uste. Bateriak intzan bateria, da nahi horrek lagundu ditze, bateria noiz behinka jotzet, geroz da gutxigo, nahiko nuna baino gutxigo, baina azkenen hola pixkat denetik itea dago, ez? Zu ondo ezagutzen zaituen batek esan digu langilea egoskorra eta konstantea zarela. Ados daude? Egoskorra bai. Egoskorra bai. Eta langilea eta konstantea izan beharko da, iristen ari zen elekuetara iristeko? Langilea nahi etena baino gutxigo, baina bai, da konstantea bai. Bai. Esan dugu Markel, Loatzon lehendabiziko urratxoiek emanda, ondoren Donosti aldera egin zenuela, eta zuk argi esan duzu, hasieratik garbi zenuela, ez? Hori da nik egin nahi dudana, baina noiz hasten da, nik da hori da egin nahi dudan hori benetako zentzu hartzen da, nik honetatik bideratu nahi du nire etorkizun profesionala. Egia esan ez dakit esan den une zehatza ez, baina beti gotzen naiz zutez izan zela perkusioakin hasi nintzen bigarren o hirugarren urten, ikon nituen 16 bat urte, da klase oso txar bat eukin nuen gotzen naiz ez nula asko ikasi,
Eta gero amak emate ziten beti kotxeen lanetik atatze zanen, esan ziten ze Ikerrekin hitz egin zuen, ze klase oso txarra izan zen. Ez dakit ze esan ziaten, nola, ontan nahi banun dedikatu ez, sartu behar nitula orduk o munduko bena izango nahiko banu bezala ez. Da hortik aurre izan zen, txipaldaketa bat ezela esan nahi, bale, ontaz nahiet bizi ze gustatze zait, orduan hemendik aurrera egurra, baino hau izango bazan bezala gauza bakaran ere bizitzan. Tartik aurrera ja izan zen atiro, esatean bezala. Galtzailenak indutara jarriko naiz, ez dut atzera egingo. Eta gero esango digu ez dela langile eta konstantea, baina tira, hori berak esan du langileagoa izan nahiko lukeela. Eta uste dut hor oso ondo aukeratu dituela hitzak. Lehenengo, bakarrik onartu du egoskorra izatea, hori ondan nik uste dut, olako, nola izaten da? Arrokerian erori nahi izan hori, baina gero uste dut hitzak oso ondo aukeratu dituela. Langileagoa izatea nahiko nuke. Ondo dago. Horrek ez esan nahi lan gutxi egiten duenik. Hori ere egia da, horretan ere arrazoi daukazu. Markel, duela hilabete batzuk, edo aurreko demoraldi batean, hemen Igor Arostegi perkusionista izan genuen, eta berak mai gainean jarri zuen kontzeptu bat bazen, eta berak esaten zuen, berari asko lagundu diola bere bilbidean, kaleko musikari izatearena. Berak txarangetan jodu, eta nik ere, badut, oroimenean, Markel Perez Etxarri txiki gazte bat, kaja jotzen, txaranga ezberdinekin. Zuk ere kaleko musikariaren kontzeptuaren bali hori azpimarratuko zenuke? Bai. Guztiz, leheno esan detena pixkat, modernoa da klasikoa batea asko satzeiala ez, kalekoak de hortan zer ikusi handi daka. Da hortan de asko notatzea, asko nabaritzea desberdintasuna, kalea daka, kale neondan musikari batekin, da ez dan egon batekin. Edo zein kontzertu, proiektu iteako momentun, ez daka zer ikusirik. Naiz klasiko, moderno, edo zein, bai. Oso nabaria da ezberdintasuna. Markel, Donostiako musika eskolan utzi dugu zure garapen hori, ondoren etorri zen musikenen sartzeko aukera, nola izan zen hori? Hoi, pixka berezia izan zen, ze iguatzen nahi zoi, erdi baina neonen esan numezela ikertelleriakin, ni atzeatuta esatean nindoan, ze nola berandu hasi nintzen perkusioakin, beti kurtsok atzean egon da, nire adinekok, igual, 6 urte dira gutxi gora bera erdi maila, denak zeuden 5., 6. urten, eta nio hain neon 3. mailan, olako zerbait. Da justu etorri izan COVID-a, denentzat txarra izan zala orokorren, baina gauza honak deukizitun, da oitako bat izan zan musikeneako frogak bideo bidez izan ziala. Da horri eskerret zeuden hainbeste gustatzen zaizkiten teorikak. Da, hoi zan ere oztopo nagusia, ez teorikatan oso atzeatutan indoala. Orduan, nola, teorikak ez zeuden esan zitenik ere, grabatu bideo bat, biali bazpare da, sortea badago, sartuko zehaz badago sortea, itxoingo deutokatzean arte. Da, biali nun, azken lehenengo gatu nintzen, aragun nintzen, ez? Orduan, pixka sorpresa izan zen, ze gero kontuatu nintzen, Ikerrek biali ziola irakasleen bati nire bideo bat aspaldikoa, da esan zura, ez? Hau presentatzeko, nik uste sartzeko maila dakala, gero ikusiko dugu ze beste kandidatu edo dauden, ez? Frogan, baina azkenen sartu nintzen, da horrek guzti zerlatu ziten ja dena. Zergatik? Azkenen erdi mailan de ordu asko sartzeia, ez? Da ez da irakaslengatik, beti ikuspuntu ezberdina dira, ez dira irakasleo begok okerragok. Baino goi maila baten sartzezeanen azkenen 24 ordu perkusioa. Erdi mailan zaudenen beti akazua batxillerra, o beste gauza bat, edo teorika gehiago ezberdinak, baina goi maila sartzezean momentun, da egun osoa, 24 orduk asteko 7 egunetan, musika o perkusioa o edo zer gauza da, ja horrekin bakarrik buruak beste txip bat txip aldaketa badaka da, ja beste ikuspuntua dakazu askoz ez dakit ezberdina, ez dakit hitzekin nola azaldu daiteke nahi. Eta zentzu horretan, Markel, uste dut, elkarrezketa prestatzerakoan esan digutelako, Carlos Arantzegik esandako zerbaitek ere markatu zintuela, behintzat zure etxekoak bai, Carlos Arantzegik behin esan omentzi zuen, berak lehendabizi ikasketak osatu zituela, perkusio klasikoko ikasketak osatu, eta ondoren
pentsatu zuela edo erabaki zuela ze bide hartu, eta hori uste dut markatu zaituen zerbait izan dela. Gaina, hori leno komentatueten, amakin eukinun diskusio antzeko ikotxen, hori arrazoioitako bat zanik zaten, baina nik azkenen, baterian nahiatin, ez dakizea esan zuen, bai, baina goatu Carlosek esan zuena, ez dakit, grabaketa bateko dokumental baten, edo elkarrizketa baten zala, goatu esatezuna beti, lehenengo klasikoa, teorika guztik ondo, da gero ja ingozu nahizuna. Gero ja azkenen ez detalaketa hain. Ez da oiko egia, den daina esaten hasteko, uste dute Euskal Estenan dabiltzan bateria jolen artean ez direla horrelako kasu asko, besteren bat egongo da kasu, edo bintzate perkusio klasikoan arituta gero bateriara iritsi dena. Egia da Carlosek perkusio klasiko ikasketa guztiak egin zituela, eta gero bere ibilbidean bateria jole da, orain txentzuten ari gara Gorka Urkizu, lehenguan asko aritu ginen Carlos Arantzegiren inguruan, nolabait berak lotzen zituelako Kike González eta euskeraz kantatze hori bidertzeanekin, baina era berean Peiremansen elkartu ziren Gorka eta Imanol, leheno entzun dugun bidertzenen bateria lere jode bada, orain Gorkarekin ari da, baino Kikerekin ere jotzen ariko da jiran, hor dabil, Luis Ferkanekin ere jotzen ari da Carlos Arantzegi, Idoia Surmendirekin ere jotzen ari da Carlos Arantzegi, pixkate jendeak gurentzulek ere kokatzeko oso ezaguna estenan ezaguna den bateria jole bat, baina berez Carlos perkusionista klasikoa da edo zen, eta esango nuke bere jokeran ere julen perkusioaren presentzia beti egon dela. Idoiarekin badaramatza bi bongo txiki, shakerrak, perkusioak, orain nahiko modan dauden hauntze atzaparre oiek. Hauntze atzaparre oiek igual pixka bihurtu dira garai batean pop musikaren ukelelea ere, mundu guztia daramatza. Bai. Klasiko, moderno, tokilezetan daude, bai. Bai. Nola deitzen zain? Bai, nik antzatzaparrak. Zeona. Bai, nik Uriol Flores ikusi nizkion lehenengo aldiz, hartu behar dut, Charlie and the Colors proiektuan ekarri zituela, baina uste dut garai hartan ere Rupert bateria jolea nola da, Julen? Asier Olegak ere erabiltzen zituela, incienso eta bestelakoen artean, bere mistizismo horretan, eta bai, geratu dira, eta, Carlos Arantzegi izan zen beraz, eredu bat, naizta gero zure bidea, klasikoan tinko mantendu den. Hoi da, bai. Markel, esan dugu, musikeneko, esan duzu, hor ja ikusi zenuela, zertzen erabateko dedikazioa, 24 ordu horretara jarrita egotea, eta hor, akaso, ikasten zoazenaz aparte, experimentatzeko bidea, ikerketarako bidea, hor bide asko zabalduko dira, ez? Bai, egia esan bai. Gaina hor, esan deten bezala ni beti izan naiz tornada bat, ez? Da beti nahi nun pixka denetik. Da hor, gero klasikoan barrunde, bide ezberdin asko daude, kontemporaneago bat, solista, ganbera musika, orkestako musika, da ni beti gaina musikenen aukera da pixkaten naiteko, orduan nik denaiten hon. Ez nun aukeratzen da. Irakasleek beti esan ziaten, Markel, igual, ontan gehiago zentratu, baina nizan ez. Nik hau nahietin, da denak aldeten hobenen, ez? Talde hortan nik uste de horrek lagundu itela. Hainbeste gauza, hainbeste aukera aukitzea, gero hande ikastea nola gauzak azkarrik hasi, hoi hasieran handicap handi bat dala, ez? Ezkenen dazkazu mila historio aste beten, eta denak ondo inbardia, orduan a base de hostias esatean bezala ikasi beharko. Da, pixkat musikenen deoi ikastea. Eta hor, zabaldu zen beste ateetako bat bada, han eta hemen, orkesta ezberdinetan, leku ezberdinetan, frogak egiten hastearena. Bai. Esan deten horrekin pixkat denetik inain nula, nik ateatzezan gazte orkesta bat zer gauza, ni froga ingoet. O beste bat, igual zitzaiten, o Burgoseko gazte orkesta, o Kataluniakoa, o Kanariasekoa, o Madrid, nik denetain behar nun froga. Da sortez, listan gorago, berago, beti aukeranekan denekin jotzeko orduan. Aukeranekanen ni handin doan, ez? Beti eukin itun arazok, teorikatan faltak eukitzen, edo olako gauzak, baina beti saiaten itzan konpensatzen, lan ekstrakiten, edo dezer gauza. Baina azkenen, esperientzia aldetik, kristona zen. Esango zenuke teorikarekin kontu pendiente horiek nolabait konpentsatu dituzula? Zorretan zarela edo zorrak kitatu dituzula? Ez dakit, hobeto edo kerrago nik ustez kitatu ditutela ez, baina alare alkon un esportzu gaioin bere momentuan. Ikusi zaitugu, Markel, han eta hemen, zuk esan duzuen esperientziak pilatzen, izan jonde bezalako orkesta batean,
Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo, leku askotan ibiltzeko aukera eman dizu, zuk esaten duzun probak egiten hasi eta hortik zabaldu zaizun bide horrek? Bai, hori da. Bai, egia esan horiek dia esperientzia batzuk nire bizitza igual bitan markatutenak, ez? Han ikastezuna, de hecho, oain nahon orkesta, ez? Naizen orkesta profesional, lehengoa da, ez? Da, alare jendeak esateit beti, notatzeala esperientzia dakatela, nik, esperientzia ez dakit zerrenaz, ez nahi inoizion profesional baten, ez? Da, esperientzia guztia, gazte orkesta horietatik dator nik ustet. Zu musiken sartu zinenean, eta zuk esan duzu hor mundu bat irik izitzaizula, bide asko, ate asko zabaltzen direla hor, zenuen lehen epatu dugu, Carlos Arantzegi bat, ez? Gu bateria ikasten hasi ginean, guretzako beti referente bat izan dena. Markel Perez sartu zenean musikenen bazuen halako referente edo bide batetik referente hau dago, hemendik hau dago, bazenituen horrelako referenteak? Gehiegi. Gaina, goatzen esan den bezala, teorikak etzian neon frogan, baina bai zuden pare bat galdera edo erantzun barziana. Eta normalen uste zeola entrevista bat ez dakitzen galderekin, da oitako bat zan ze referente azkazu perkusio mundun. Eta goatzen nahiz, gehienez 15 minutu itea zeuduela. Da nik uste 15 minutu bakarrik zala galdera hoi. Orduan, errepikatu behar izan nuen grabaketa hoi ez dakitzen bat aldiz. Ze beti hasten izan, marimban ez dakitzen bat, vibrafonon hauek denak, orkestan ez dakitzen bat. Da orduan azkenen, ze azkenen hoi, igual egia da, de hecho, edo zein musikenenekin ikasun edo zein etortzea honera esango izue, nik ikasten, ez ditut hainbeste ordu sartu izan, baina bai, zala 24 orduk perkusion pentsatzen, pasillo neon bitarten, igual neon denbora guztin bideok ikusten, baina beti perkusioa mundun. Da igual horrek ikasten kentzen nitun ordu horiek, hortan aprobetxatzeko asko lagundu dit, ez referentzia gehiago kitzen. Gero ja, azkenen ez da ondo norbait kopiatzea musika mundun, ez? Ez dezu zure imagen propia sortzen, baina hainbeste gauza ikusita azkenen bagoitzetik gustatzen zaizun hartzezu, eta nik uste horrek asko lagundu zitela. Egia da beti esatet, igual gehiago ikasi behar izan nun, o pieza gehiago, ez dakitzer, baina gero alde batetik eskertzet hoien izana, ez? Badago hori instrumentutik aratagoko ikasketa espazio bat, ez dut esango lehentasunak edo erdiguneak instrumentua izan behar ez duenik, eta hemen zu baino gutxiago ikasi dugunok ez dugu tromparik egingo, baina nik ere batzutan sentitu izan dut hori, ez, lanaz lepo eta kontzertu bat, repertorio berri bat edo beste repertorio bat, eta bazoaz gidatzen Bilbora eta gidatzen zoazela aktiboki entzutea azken kontzertua ze jo zenuen, harmonia buruan pixkate visualizatu, dinamikak, ze soinu aldaketa, edo instrumentu aldaketa, zuen kasuan igual perkusioan saltsa asko direlako, eta horrek ere, ematen duela prestakuntza handia. Gero, egia da, ez dakit, redoble bat fin egiteko, orduak sartu behar dira, instrumentuari sonio bat abertzaio, eta nahi dena, baina badagola beste esparru bat oso baliozkoa dena, ez, eta hor, lehen aipatzen zenuen, pandero dakar nirekin, denbora libretan aritzeko, mugikorrean ikusten ditut bideoak, bueno, eske, hor ere badago espazio bat, ez, Markel? Azkenen nik uste jendeak asko baloratzeula ez, nik gaur 9 ordu ikasi dut, nik lau. Nik igual 2 ikasi nitun, baina egun guztian egon bueltaka, o tarte libre baten martzen un kajagor bat, azten itzan teknika pixkatiten, edo zer gauza. Nik uste hoi dela pixkat frikismo puntu hoi, aldaketa dakana ez. Bueno, eta uste dut, ja, erabateko inbidia ematen hasteko garai ere iritsi dela, musiken amaitu zenuen, Herberetan master bat egiteko aukera edo hasi zinen hori egiten, baina konta iguzu nola amaitu duzun Kanarietako orkesta batean jotzen. Hori da eta inbidia emateko modua, bota. Pixkat arraroa, de hecho, kontatuko izuetze, Igorrekin deukinun, Igor Arostegireno komentatu ezunakin, beak asko lagundu ziten urte hauetan, musikenen neonetik ja beti eman zizkiten aukerak orkestan jotzeko, o behakin klasek beste ikuspuntu bat, lujo bat izan zen egia esan, olako norbait eukitzea ondon. Ta, batzen nahiz, masterra neoniten bitarten, master berezi bat zen, ze nik duo bat dakat perkusiokoa ez, musikenen ezautu nun lagun batekin, eta berta junginan, master bat itea, pixkatzan, erdia duo ikuspuntuakin, ez? Lau irakasle dia, bikin duoa ikuste genuen pixkat, eta beste bikin orkestako frogak prestatu, orkestako errepertorioa ikusi. Eta justu, hasi berri genekan masterra, iraien hasi ginen,
eta beste, Juan Lu izena nire lagunak, ustu froga bat zekan Sevillan timbalekoa, ez? Da, nik nahi nun froga batin, baina timbala beti ez hitzaiten asko gustatu, timbal sinfonikoa. Duen justu etea zen froga bat Luxemburgoko orkestan. Zeno, ba, ingoet. Da, azkenen denboraz gaizki bilinitzan, da ez nunin. Da, justu desapuntatu nintzen egunen, Kanariako orkestako frogatea zen. Ba, hau probatuko, zeba ez. Da, apuntatu ginen biak horrea, eta berez ez nun nahi ez da frogain hasira baten zan probatzeko froga profesional bat iteko ez lehenengo aliz, inoiz ez nunin, da esperientzia eukitzegatik gero etxetik gertu bat emotateatze bazan, probatzeko Bilboko orkestan, Euskadiko orkestan, edo zeinetan, berez interesatez hitz egiten baten. Da, prestatzen neola, goatzen naiz bideoi bat indula Igorrekin behin jotzeko goitik bera, bueno, jende askokin nun, ze prestakuntza hortan faktore mental asko sartzea, da pixkat visualizatzeko froga eguna ez, nik beti tetena da froga faltsu batin ez, o bideoi ez, o fisikoki jendeakin, orduan lagun askoi kontaktatu nien ez, da bitako bat igortzan, da goatzen naiz, kokatu froga, esatiten, Markel, baina si froga ondo da makizuan, ja, baina nik finale iriste naiz, nahiko, ez den nahi geroan Kanaria seajun, urte guztian zehar udara dala, nik ez den nahi, da. Goatzen naiz froga egunen, atean itza 3 ronda izan zian, ez? Bueno, lehenengo preselekzioa esateana ez, da gero beste 3 ronda. Goatzen naiz lehenengo rondatik atera, esan nion, Igor, kiston mierda indet, oza, ja etxean, gauza jasotzen esaziten, Markel, kontu zibili, olakoak eukitutela, ez gorde gauzak, ze derrepende esatute Markel Pérez, da ez dakazu denbora ez da konzentratzeko hurrengo rondantzat. Efectivamente, Igorrek arrazoia zekan. Sartu salan, da izena. Gero hurrengo ronda iritsi izan, bigarrena. Da, berriz, hasi nintzen jotzen, da segitu moztu intziaten. Da, ni, ezen izan, hain kontentu nola jotzen, moztu iteatean, ja ez naiz pasa, bigarren rondan. Eta derrepente, Markel Pérez berritan, ezin izan. Gero finalaiak, pozik jonunez, da azkenen programan ziaten, esan ziaten nahi bigarren rondan zala, nola ja argizekaten, pasa ziatela. Gatzen naiz lehenengo deia Igorrekin ziten. Ze Markel, esan nizunez, da ni. Ja, baina, hain zesateiet, ez dutela nahi hemenean, ez izan tontoa, zuk esan baietz, da gero ikusiko zu, ez? Eta, hain behinan nahola, ez den nahi handik muitu egia esan. Ja, oitu zara urte guztian udara izatera. Bai. Horta azkarroitu naiz, da gero eraman un sorpresa orkestan maiakin, egia esan, ezin dut ezerekin konparatu. Nik esaten, izango handaon orkestila bat, ez, hemengoak bezala, inkluso okerragoa, iritsi nintzen, ikusi nun zeon maia, esan, ostras, igual hemendik ezen nahi muitu. Eta bain behintzat ideia angeatzea da, behintzat urte batzutako, seguro, ez dakit jabetiako, hoi ikusikoa, ez, demorakin. Bueno, ez da lekutxarra bertan egoteko, pentsatzen dut honezkero zerrenda luze izango duzula, ez? Orain hartain lagun etzirenak ere esango dizutela, joango naiz bisitan eta, Bai. Herberetara de Luxemburgora baina azkarra joango dira, Markel Pérez etxarri, uste dut egin dugula, zure ibilbidearen errepasoa, panderoaren ageratu zeigu. Bai. Tartetxo bat... Nik uste dut... Tarteri badu, inigo zerbait? Badu, 3 minutu ditu hemen eguerdiko 12etarako, eta akaso pandero-hori entzungo dugu, aterako dugu. Julen badua panderoaren bila, ez dauka zalantzarik, panderoa gotzen jarriko... Bai, kendu kaskoak lasai, eta zuk prestatu behar bezala ez euki zalantzarik, eta segituan, Markel Pérez entzungo dugu, ez dakit trastegila horik ere karri duen, baina, mentxe izango gara. Esan da bezala, 3 minutu eguerdiko 12etarako guk segituan informazioaren ari helduko diogu, baina lasai Markel denbora badaukagula. Partitura behar du, Julen, hemen zozer badu buruan, ja jarri dugu zerbait egitekoaren peskizan, eta segituan izango da gurekin Markel, panderori. Bide batez amaitu horretik, eskerrak emango dizkigu gero Markeli, baina eskerrak eman behar dizkigu baita ere, elkarrizketa hau prestatzeko konpliz izan ditugunei, Josetxo Pérez eta etxeko ere hemendik eskerrak, eta, ze eskaintzen digun, ederra da partitura hartu eta lehendabiziko begiratu horretan irakurtzeko gaitasuna izatea, hori... Bai, eta gero zera, teknikarekin zorrak dituela dio, edo teknikarekin ez barkatu, teoriarekin zorrak dituela, baina hemen pandero eder hori, ikusten ari gara, Black Swamp Percussion, honek berezitasunen bateri izango du, baina
Partxea, larru ederrezkoa da, bai. Ez da nerea, Aitor Zabala Tolosarrak utzi ziten. Ara, bestea, bueno, eske, perkusionista arrobi ikaragarri izan da Tolosa, hori esan beharra daukagu, Zazia baino bio dago perkusionista. Bai. Azkara saltzeagatik, oain nahi naiz justu liburu bat idaztenez orkestako pandero teknikei buruz pixkanaka da oaindik. Ez da azaleratuko ez. Da pixkat idatzi nuen ikasketa orkestako pasaje desberdinetan oinarrituta, hau, de hecho, musikeneko azken orkesta azterketan jo nun, pixkat erakusteagatik, espaldi ez detela jo, baina ikusiko, zemoz. Venga, Markel Perez zuzenean bigarren kafean, Baskerin izena du hortxe partituraren izenburua bintzat. Entzuleok eguerdiko 12 eta minutu bat bagoaz berandu bada ere, Markel Perez mila esker eta nahi duzun arte. Julen Goikotxea bihar arte, Goiuri Zizarandia bihar arte entzuleok bagoaz, aio! Keep calm and bigarren kafea.